Arratsaldeon guztio! Iapa! Beti alai, bai horixe, egongo ez gara balai. Bi batzuek egiten arratsaldero hemen da, zuek hortza dutela jakinda. Ikusi zenuen atzo Euskal Telebistako emankizuna? Bai, ikusi nuen. Donostiakoa, Azpeitiko danborradak, ze saltxa, Ze polita, arratsaldeon guztioi San Sebastian eguna da, gaur eta zorionez ateri dago. Uneak izan dira, euritsuak agian atzazaparren bat edo beste ikusi genuen. Batez ere Azpeitian, ez da? Azpeitiako danbor joleak ikusi genituen, plastikotan bilduta, euriak benetan ederki zaparrada ederrak pasabar izan zituzten, baina noski, festak beti aurrera. Beti aurrera, eta egun osoko festa izango da gaurkoa, eta kalean ibili beharko dutenek eskertuko dute euririk ez egitea. Izaskun Moiano, Donostian ze martxa? Badirudi euriak eta elurrak deskanso pixkat eman digutela eta San Sebastian eguna lehorretan pasatuko dugula. Hotza bai, hotz asko, Jesukristaren hotza pasatzen ari garelako, baina tanborrak astintzen edo makilak astintzen. Jarraitzen dugun bitartean, berotan mantenduko gara gaur tanborrak entzongo ditugu han eta hemen. Beraz, gaur behi bazueken, tarero, tarero, Hau no izaten da? Hau da, galtzen garen momentua, ez da? Ez? Bueno, gure gomiatuak horiek ez dira galduko, urte asko dara matzate, eta atzo ere ikusi genituen, entzun genituen Euskal Telebistan Donostiako eta Azpeitiko danborradetan esatari lanetan aritu baitziren urtero bezala, eta gaur ere Euskal Telebistak zuzenean eskainiko du gauean Donostiako danborradaren amaiera banderaren jeitsiera. Biba Izaro Iraeta eta biba Imanol Artola. Biba! Zer gomiatu honak gaurko benetan zoragarria, eta ostealetan haize freskoa ekartzen digu, kolorea eta gogo eta interesgarriak, misterioz beteta dator gaur, Albina Stardust. Kaixo, queridas. Bueno, gaurkoan ez dizuet esango ze gairi buruz hitz egingo dugun, baina tramankulu hau erakutsiko dizuet. Baldakizue zer den? Etxean badakizue, gaur zalantza guztiak argituko ditugu programan. Iepa, musua. Bueno, gaur misterioa jarri dio Albinak, Nik uste dut hori izango dela kortxo ateratzeko tresna edo gailu hori, ez? Nik uste dut Albina izan da, ez dela hori izan. Ez? Zergatik ez. Bueno, izu. Ikusiko dugu. Bueno, ikusiko dugu, bai. Berehala jakingo dugu hori, interesgarria izango da. Eta hemen da Euskal Telebistako nola ez lehiaketarik biziena eta bitxiena. Eta gaur irabaztera noa gaur ere, ez dute zerra egintzen, baina hemen da Jon Garate eta Zirt Zart. Ea gertatzen den, Bakizu, garrantzitsuena parte hartzea da. Hori da, egia da. Zu horregatik zaude ingustora, ez da? Parte hartzen ari zarelako, ez da? Hori da. Bai, emaitzak ez du ajola, ez? Ez du ajola. Bertso? Bertsoak ajola du, noski? Bai, hasi. Zuen etxera iritsi, aldira angulak. Eskerrak nik nahiago ditudala gulak. Begirik ere ez duten txitxare haulak. Garestiago irteten zaizkit zure burlak. Zuk jango zenituen seguru kiloka. Eta gero guztiak komunetik bota. Berriro errekara joateko saltoka. Ekoizpen zirkularra hain modan dagota. Eta bi batzuek eta gure ekoizpen zirkularra hemendik gorra eta hortik ona bueltan hau ez da geratzen ez du amaierarik, zortziak arte elkarrekin bibagu. Eta bi batzuek! Urte berri txinatarra, igandean sartuko gara urte berri txinatarrean, untxiaren urtea izango da aurtengoa eta gaur gehiago ikasteaz gain jan ere egingo dugu.
Patxik betidanik izan du kultura txinatarrarekiko jakinmina eta miresmena, eta bere alaba Txinan jaio zenez, Txinarekiko lotura estutzen joan da beti. Beraiek ere ospatuko dute urte berria igandean. Gurekin da Patxi Suarez. Kaixo, Patxi. Arratxaleo, ongi etorri, Patxi. Gare. Bueno, eta jantziak ere bai, Baita. Bai? Ohitura da, jantzekoa? Bueno, Gabon Sarrean bai. Bai? Bai. Egunero ez, baina, bueno. Bai. Zuek nola emango diozue hasiera urte berriari? Bueno, hasi gara alde batetik, porque ohitura batzuk daude, eta lehenengoa da etxea garbitzea, etxea apaintzea, sarrerako etxeko atean ere apaingarriak ipintzea, hori eginda dago, orain bakarrik falta izeguna da afaltzea. Osa, afaria izango da bihar gauean, eta gero jarraituko du, ohitura jarraitzen dira, baina gure kasuan afaria izango. Eta afari hori, Patxi, non egingo duzu zuen etxean, beste familia batzuekin elkartuko zarete? Bai, hori da, beste familia batzuekin egingo dugu, mankoanen etxean, sukaldari oso fina da, orduan urtero egiten dugu, salbuespen, baina, bai, horre egiten dugu. Eta Txinako musika entzuten duzue, Txinako dantzak egiten dituzue, edo? Dantzena ez, musika bai entzuten dugu. Bai, horre ja, ez dakite, beste maila bat da, dantzarena. Kontatu diguzu, Euskal Herrian, zuek nola ospatuko duzuen urte berri txinatar hori, eta Txinan bertan, zein da ohitura, nola ospatzen da urte berria? Bueno, Txinan orain momentu honetan kaleak daude apainuta, dana gorri kolorekoa, da nagusi, eta farolilloak, untxiak, gaur aurten da untxiaren urtea, orduan untxia dago leku guztietan, eta batez ere hori da, jendeak erosten arropa berria, gorri kolorekoa ere bai, apur bat kaleko giroa, dago orain momentu honetan. Dena den, Txina esaten dugunean, Txina oso handia da, eta Txinan badaude gune eta leku desberdinak, ohiturak ere desberdinak dira? Bueno, gauza batzuk leku guztietan egiten dira. Leku bakoitzean, ezberdintasun batzuekin. Txina oso handia da, badaude minoria etnikoak ere bai, haie daukate bere modu bereziak egiteko, bere dantzak, bere ezagurreak bai ipintzeko kaleetan eta dendetan, eta janaria ere bai ezberdina da. Iparraldean gauza batzuk jaten dute, hegoaldean beste batzuk, baina amankomunean egiten dena da, hori garbiketarena, apainketarena, afariarena, hori guztietan. Eta gero oso gauza importantea da, urrengo egunean, urtearen lehenengo egunean, doaz kaletik jendea agurtzen. Ezagunak edo ez ezagunak, edo mundu guztiari, bai. Bai, hori da, ohitura, 4.000 eta, ia 5.000 urteko ohitura da. Osea, bai, nahiko zaharra da. Zu, izan zara Txinan, Patxi? Bai, lehenengoan joan nintzen 2004an, gero nahi bultatu 2019 arte, jubilatu nintzenean, ordenan aprotxatu nuen eta joan nintzen Maiatze aldean, joan nintzen hegoaldera, hegoaldea da itxuraz Venezuela edo Kuba bezala, tropikala, eta giro jatorra, eta esan nuen, errepikatu behar dut. Orduan, errepikatu nuenean, izan zen urte berean, azaroan eta abenduan, eta leku guztietatik, Shanghaitik, kostalde osoa, 6.000 kilometro egin dituen, tren harina, eta la verdad es que zoratu egin nintzen, guztatu txaien pila bat. Gero etorri dena, eta eten egin zen. Eta orain berriro, zabaldu da, aukera joateko ara, eta asmoa daukat bueltatzeko. Alabarekin inoiz joan zara? Alabarekin ez, baina bera joan zen ikastor bat egitera, beka baten bidez, 2018an izan zen, eta etorri zen, aluzinatuta, joaita, hango unibertsitatea dira Bilbao bezala, bakarrik unibertsitatea, kampusea, eta, gustatu txaien pila bat, eta, biltuko gara, beste non baiten. Zuen alaba Txinan jaioa da,
2004an adoptatu zenuten, horrek lotura estuago bat eragin du Txinarekiko zuregan? Bai, jakina. No, bai. Bakoitza da den moduan, eta orduan nire kasuan bai. Beste batzuk berdin zai, igual, non jaio den. Baina bai. Ni naiz nire alaba, baina txinatar gehiago, ez dakit esango nuke. No, gustatzen zait asko, eta, bueno, ez dakitana da txineraz. Bakarrik ulertzen ditut gauza batzuk, eta soinuak, eta bar, baina oso zaila da. Dira, 4 hizkuntza aldi berean Ikastea bezala. hori da. Dira, karrera luze bat bezala. Ezin da konparatu beste hizkuntzarekin. Zuzara Zubiakiau elkarteko presidentea. Zer da Zubiakiau elkartea? Bai. Bueno, hauskatzen da, txao. Ku hori, hauskatzen. Txao Zubia da elkarte bat sortu genuena 2008an, 2009an eman genuen ja forma legalizatu eta dana, eta egin genuen familia batzuen artean, txinatarrak, Bizkaian bizi direnak, beste batzuk mistoak, esan nahi dut, personak hemengoak eta hangoak, eta gero familia hau dugu. Eta gero daukagu ere bai lagun batzuk, grine daukatela hori txinako kulturarekin, orduan ere bai, ezta? Nahiz eta txinatarrak ez izan, ni bezala, bueno, gustatzen zaie asko. Orduan, hor genuen da kulturala eta soziala, laguntzeko jendeari, txinatar batzuk etortzen direnean Euskal Herria ez dakite zer den Euskal Herria. Orduan guk laguntzen diegu, eta zer den euskera, eta bar, seme alabek bai badakite, eskoletan eta ikastoletan ikasten dute, eta dira euskaldunak. Baina gurasoak eta zer esanik ez, aireta amamak ez dakite. Haientzat da deskrimendu bat, Euskal Herria zer den, eta zagurztaraztea gure lana da, eta aldi berean, alrebez. Zer den txinako errealitatea, gure esku dago ere bai. Jende askok jotzen du, zuen elkartearen atea? Gaur egunez, gaudenak pozik, baina bai egia da, jende askok eskatzen digu informazioa. Ara joateko, ikasteko aran, edo alrebez, lana, bai esportazioak egiteko, kasu honetan txakoli, ardoa edo gaztaia edo batzuk ja esan digute, guk egiten duguna da beste nonbaitera eraman informazioa eta haiek konpondu, alde neurrian, porque hori importantea da. Bai, esan diguzu txineraz ez zarela hain ongi moldatzen, ez? Maialen zure txinan izan dakoa zara, ez da? Bai, ni oporretan izan nintzen. Bai, ez da? Eta panpintxo hauek zuk ekarri ezkiguzu? Bai, opari gisa jaso nituen. Han badu nik lagun bat, txampan izena duena, ez gaitu ikusiko, baina kaixo txampan, ni hau. Eta hortik ekarri nituen. Bai, ez da? Bai. Bai, egizan oso polita dira, eh? Bai. Bai. Zuek ere, eta maite zaitut esaten ere, omen dakizu, ez da? Zuk badakizu? Bai, nola? Uo haini, ez da? Bai, perfecto. Ikusten? Nola? Uo haini. Oso horreza da, gramatika oso horreza da, txinan. Txinan ez direko jugatzen aditzak. Orduan, uo, ai, ni, nik, maite, zu. Hori izango zen. Nik hartzen diot euskeraren olako soinu, ez dakite? Behar behar nire kontu izango da, baina hartzen diot horrelako tankera bat. Agian lehen guzuak izango dira. Bai, nik ere izango dut txinan zerbait. Aizu, Patxi, urte berri nola esaten da? Hori badakizu? Bai, a ber, badaude modu batzuk, no? Ezberdinak, a ber, espera, ahaztu zaitia. Lasai. A ber, bestela gero manguani galdetuko dugu. Manguanek izango dugu, eto. Galdetuko dugu. Badaude bi forma, eta badago hirugarrena, a ber, no, barkatu. Ahaztu zait, ez da bak... Beste... Lasai, gero mankuanek galdetuko dugu. Bai, mankuanek hobeto zango dugu. Berak perfecto esan. Bai. Zenbagaren urtean sartzen gara? Uste dut, 4.621. 4.621 garren urtean sartzen gara Txinan. Hori da. Karagarria da, eh? Emperadore horia, edo, izan zenean, berak ipini zuen, hori da, ilargi urtegia da. Orduan, berak ipini zuen, 2006 ez dakizen bat,
Kristo aurretik, osea, Pentsa. eta 2000, pues, 4.700. 4.721 bai, begiratu dugu eta Bai, hori. horrelako zerbait da. Oso aurreratuta da, bil. Eta biharko ospakizunak edo asteburu hontako ospakizunak ilusio berezia egiten dizu? Hombre, bai, porque ya daramagu 2 urte elkartu barik, orduan, bai, berezia da, bai. Eta untxiaren urtea izango dela, esan duzu zeuk ere aurtengoa, zer daki dizu horri buruz? Bai, a ber, animali guztiek daukate alde hona eta alde txarra, baina kasu honetan, oso ona omen da. Bai? Bai, irakurri dudanen arabera, untxia harina da, ies egiten du harin, arazoetatik harin, orduan hori alde hona dauka. Baina normalmente irakurtzen baduzu, denek daukate alde hona, no? Ni txakurra naz, eta txakurra zaugarri oso onak ditu, baina beste batzuk igual igual tigrea ere oso importantea da. Importanteena igual da dragoia, ni uste dut. Xabi dragoia? Bai. Pues hori da... Gaur jakin dute, baina... Suzko dragoia. Suzko dragoia. Bai, badakizue Txinan normalmente ez da galdetzen adina. Zenbat urteako zu, ez. Zer simboloa daukazu, zer animalia daukazu. Orduan, horren arabera, jakindeteke... Gutxi gora bera. Berrogei, eta ahi handaz, no? Akiteko errezagoa da adina. Ongi, beraz, Ni zaldia, nahi zer modu zaldia? Zaldia, oso na. Bai, ez? Batenak dira. Angilea, eta bai, klaro. Urrezko zaldia. Bai, metalezko edo urrezko metalezkoa. zaldia. Bai, klaro, hori bai, bakizu egiten dira 12 animali, bider, bost, elementu, 60 urte. Betetzen dituzunean, 60 urteak, ja betetzu bizitzaren, ziklo osoa. Ziklo bat, hori da. Nik ja bete dut ziklo osoa, eta orain nago ja... Bigarren zikloan. Errepikatzen Horiek dira opariak, ez? Bai, hori da. Aurrerakoa denak opariak, ez? Bai, nik argazkiak ikusten ditunean, eta hori, beti urte betetxea 60 urtenekin. Urte betetxea 60 urte... Osa, behia, zer daka berezia 60 urte, klaro. Da, hori, oso importantea da. Eta egiten da, familia osoa, 60 urteko hori... Betetzea, batzen da berezia. Oso polita, bai. Bueno. Ongi, mankuan aipatu duzu, esango diogu etortzeko, eta jarraituko dugu berarekin. Lagunduko dit. Bai, noski, Txinari buruz hizketan. Hong Kongen jaioa da bera, Londresen hasia, Zimbauen irakasle izandako ere, bai, pentsa eta orain, Bilbon bizi da mankuan. Sukaldea izugarri gustatzen zaio, eta guri ere ekarriko digu dastatzeko zerbait. Gurekin da, Mankuan Chen. Kaixo, ongi etorri. Eskerik asko. Mankuan. Zuze animalia zara? Ni dragoia. Dragoia? Bai, zu bezala. Beraz, kintoa gara. Bai, bueno, kinto ez dakit, zu gazteagoa da. Hortxe. Bueno, baina dragoia. berdin da, ez dugu adinik esango. Vale. Dragoia gara Obeto. eta kitxo, ezta? Bai. Mankoan, esan dugu zu orain Bilbon bizitzarela, Bai. Hong Kongen sortu zinela, Bai. baina zure bizitzak buelta asko eman ditu. Bueno, bai, Hong Kong jaio nintzen, baina 3 urterekin Londresera joan nintzen, nire familiarekin. Eta han bizi, ez dakit zenbat urte, 20 eta piko urte. Han lan egin nuen, bulegoan, eta gero matematika irakaslea ere bai. Eta gero Zimbabwera joan nintzen lan egitera, voluntaria bezala. Eta han nire senara ezagutu nuen. Eta horregaitik hemen nago. Bilbon. Bueno, Bilbon, bai. Zemat urte dara matzazu hemen? Bilbon, 25 urte. 25 urte. Bai, ia Bilbokoa naiz. Bai, eta maitasunak ekarri zaitu Bilbora, ezta? Bai. Asteburuan festa handia egingo duzue, Mankoan? Bueno, handia hauten, etxean 5 edo 7 egongo gara, baina, normalean umeekin, baina umeak handiak dira orain eta ez dute nahi gurekin egon, baina, bai. Patxik esan digu, elkarrekin egongo zaretela, elkarrekin ospatuko duzuela. Zer egingo duzue? Zein izango da zuen ospakizuna? Afari berezia da. Bihar prestatuko dut. Uste
sortzi plater, eta gero jauze eta postrea. Afari txinatarra. Bai, noski. Zuk prestatuko duzu. Bai. Patxi, sukaldari hona da. Bai, oso nago. Bueno. Bai. Eta esan duzu zortzi plater, esan duzu? Zortzi, ez da? Zazpi ez eta bederatzi ez? Ez, normalean zenbaki pare behar da, bai. Zergatik? Bueno, sorte ona ezatzeko. Bai. Eta sortea da zari zarela, omen duzu beste janari bat barruan opariak edo dituena? Bai, hori jauze dira. Empanadia, bueno, antzeko, baina egozita dira. Masa bat, pasta bat, kanpoan, eta gero baruan, okela eta barazkiak. Eta ipintzen da, nik ipintzen dut txamponak eta datiak. Ara, eta tokatu ezkero? Sorte ona, ote osoan. Oso ondo, dena sorte ona. Dena sorte ona. Bai. Eta arraina ere jaten duzue? Bai, arraina, Txinan, o txinatarak, itza eta janari soinuak jolasten dute. Bai. Orduan, arraina yu esaten da, txineraz yu esaten da. Eta yu ere, nola esaten da, oparotasuna esan nahi du. Orduan, beti arraina jaten dugu. Aha, ados. Bai. Eta sobre horiek? Sobre hauek, urrengo egunean, hauten igandean, umeak, urte berri on esango esateko, ez da? Bai, eta gurasoek dirua ematen diete, hori. Eta gutun azalan baruan. Hori da urtea ongi hasteko modu bat, ez da? Bai. Diru pixka batekin patika. Baina umeentzat bakarrik, Mankoan, nola esaten da urte berri hon? Ze hemen nahastu. Bai, xinien kuaila. Xinien kuaila. Bai. Xinien kuaila. Zer esan nahi du, urte berri hon? Hori. Erki, bueno, probatuko ditu, zuk dastatzeko ekarri dizkigu, ez da? Bai. Zuk bihar prestatuko dituzun gauza batzuk. Joango gara denok eta dastatuko ditugu? Bai. Xabi, hau da gaurko momenturik onena. Bai, gu honen zai, onden. Guazen denok. Tira, guazen. Patxita mankoan, guazen. Xinian kuaila. Xinien kuaila, hori da. Oso ongi. Zui jarri hemen erdian. Vale. Eta Xabi, Ulertetan jarriko gara. Bueno. Bueno, paliarekin, Bai, makiltxoekin. Nahiko ongi moldatzen Tira, gara. hasiko gara, nondik hasiko gara? Zer esplikatuko? Hemenik hasiko gara? Bai. Hau, txunduen, da euskara zuzen udaberi eroita. Bai, udaberriko biribilkia edo rollitoa. Bai, hori da. Probatuko dugu? Bai. Zuk ere bai, nahi duzu? Jantzazuek, bai. Eta busti... Bai, eta hau zer da, azteko? Bai, azteko. Azteko da. Bai. Nahi bat duzue saltzarekin, saltza pitin bat pikantea, eta agri... Ez daki nola esaten da. Ondo hasi naiz, Maialen, zer? Bestela... Pipera dauka. Pipera pikante, bai. Ba, ze goxoa. Bueno. Ze goxoa. Barazki eta oiazko dekin. Patxi nahi duzu? Bueno, bia jango du. Bai, bia zue jango beto. Nik kafea eta gero hori ja... Oso ona dago, Bai, eskerik asko. Zer du barruak? Zer du barrutik? Oiazko, bai, brotes de soja ez dakit nola esaten da. Soja, bai. Eta piperak eta tipulak. Tipula ere, bai? Bai. Oso goxoa dago, Eskerik asko. Bai, oso ono. Eta lan handia daukagu egitea? Bueno. Baina, ez dakit, gauza gehiago ere gauzkagu, Maialen. Maialen, ez da afaltzeko momentua, Hori bihar da afaria, Orduan lasaitu ingo gara. Merienda bat. Nola zen kuantxain kuaile? Xinien kuaila. Xinien kuaile. Adago beste forma bat, oratu dut, errezagoa dena.
Xinian Hao. Bai, errazagoa da, bai. Xinian Hao. Eta gauza bera esan nahi du. Bai. Hao seria Hao ona. Ona, bai. Eta Xinian Kuaila da... Zoriontzua. Ederki. Zuentzat, maian janariaren inguruan elkartzea oso garrantzitsua da? Bai, hemen bezala uste dut. Hortan antzekoa gara. Bai. Eta hauek jautze dirak. Kanpoan masa bat, pasta irini eta ura. Eta baruan okela eta barazkiak. Eta hemen tokatu daiteke txampon? Bai, oruan kontuz, bai. Bai, probatuko dugu, ez? Hemen dago sorpresa, ez da? Bai. Sorpresa, zuk esan duzu, mankoan, sorpresa ona dela. Bai, noski, bai. Sorte ona. Nahi baduzu, bai. Niri saltza asko gustatu zait, bai? Oso pikante neurrian. Hori ez dut egin, baina, bueno, irosi dut. Eta edateko? Edateko, hemen adoa. Txinan nengoenean ur beroa edaten genuen. Ur beroa, bai. Zer, tokatzen zen? Bai. Benetan? Zer. Ur beroa edaten genuen. Bai, baina janari baskari erekin ez, normalen ez. Baina, bueno, batzuk ura, batzuk tea, orain, argian ado ere, bai. Eta hemen ardoa. Bai. Oso goxoa. Egiten duzue, hemen egiten den bezala kanpaiekin atzera kontaketarik? Han ez. Amabiak iristen dira eta... Kitxo, bai. Txinean joaila eta... Bai. Normalein erietan, amabietan, eta gero umeak eritatik joaten dira agutera. Eta telebista saio bereziak eta izaten dira biharko egunean Txinan bertan, bai, ezta? Musika eta... Laburdukoa da, uste dut. 8-tatik 12 arte... Programa? Bai, da berezia eta apura denetarik agertzen da. Gauza, egiten dugu modameno gaur, baina bai txisteak edo olako gauzak eta abestiak eta kung fu apur bat, denetarik. Bai, gusto de todos. Bueno, Maialenek dena jan baino lehen postra probatuko dugu. Bai, hau postrea da niengao. Nien da itxaskora. Eta ere nien urte esan nahi du. Eta niengao gau da bizkotxo bezala, bizkotxo. Eta gau ere autua. Orduan esan nahi du urte autua esateko. Orduan, jaten baldin badugu suerte hona emango da. Bai. Denak suerte hona. Bai. Eta ez du gizentzen, gainera hona. Ez du gizentzen. Eta hau azukrea, pitin bat, bai. Bertan... Bai. Txikien hartuko duzu, Xabi? Bakit, haundien azu nahi duzula. Beti zan naiz, Goze da. Bueno, goze ez dakit baina. Hola, tokatu ezkera aukera. No, oso goxoa. Eta, bai. Ezberdina. Bai, arroz irina. Oso goxoa, Ze goxoa. Oso. Patxi, zuri dena gustatzen zaizu, jandani guztia? Edo badago zerbait ezin izan duzuna... No, nin dana jaten dut. Eta ur beroa ere edaten dut. Baina ez janariarekin, baskariarekin ez. Baina ur beroa askotan. Bai. Eta ongarria da. Bai, esaten da, bai. Patxi, zuk ere ekarri diguzu zerbait? Hau, adibidez, erakutsiko diogu kamarari, bai, zer den esplikatzeko, zer da, hau? Bai, hau normalean atean ipintzen da. Eta jartzen da alderantziz, ez? Bai, hau da itza. Eta onespen esan nahi du. Baina onespena, bai. Eta nola oskatzen da, nola esaten da? Fu. Eta normalean horrela ipintzen da. Alderantziz? Hori ere, sorte hona emateko? Hori da. Ze ondo, ze polita. Ze polita. Eta hau, ze honek beste kolore batzu ditu, ez da? Bai, hau da, bereziki, beste etnia batekoa da, Zuan, da hegoaldean dagoen etnia, eta dira minoria bat,
17 milioi bakarrik. Ah, bueno, bakarrik. Eta nire alabaren herria da. Orduan hau hartu nuen handik han erosi nuen, eta, bueno, apur bat ikusteko berezi, apur bat estilo ezberdina daukala, koloretsua eta borobila, eta apur bat horregatik ekarri dut. Eta hau ere zorte ona opatzeko edo. Zure alabak zenbat urte ditu, Patxi? 19. Eta berak badauka jakin mina, kuriositatea, bai, ohitura hauekiko, janariarekiko? Bai, nola, bueno, bai, baina, gau, etxean, bakizu, no? Bai. Bai, ez da? Gustatzen zaio baita ere jakitea, ikastea. Bai. Lehen esan diguzu, txinatarrei buruz hitz egiten dugunean, normalen Han etniari buruz hitz egiten dugula, ez da? Eta zure alaba beste etnia bateko dela, nola da izena? Zuan. Ados. Hori ere ikasi dugu. Guangxi da provintzia, Vietnametik oso gertu, da estiloa, Vietnameko estiloa da, eta iparraldekoa dira Shandong, no? Iparraldea. Korea aurean. Kutsiko horrebera. Familia hangoa. Ezue, bikote, ongi iruditzen mazaizue, gure lankidek ere probatu nahi dute. Beraz, utziko diogu beraiei, eta gu eseriko gara. Maialen, uste nahikoa dela, Oso goxoa zegoen, benetan, Oso goxoa zegoen. Maialen ja dagoeneko urte berrian sartu da. Afaldu du, eta... Ze goxoa, benetan, Dena egin du, ja. Eta bizkotxo hori oso goxoa zegoen, bai horixe. Bueno, beste lagun bat agurtuko dugu, Skype bidez sartuko zaiguna, Aitor du izena, Aitor orain dela 17 urte etorri zen Bergarara Txinatik bere familiarekin, asteburuan mahai inguruan ospatzeko plana dute bereiek ere. Aitor Janpan, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Aitor, zuek nola ospatzen duzu urte berri txinatarra, zein izaten da zuen ohitura? Behitxu, gure plana da, mahai baten inguruan jarri, eta bankete balditz moduan, hainbat plater asko ingo dira, eta horren inguruan jarri, eta afaixa egin. Faltu izango zen. Beraz, zuek ere, familian elkartuko zarete, hori zuentzat ere garrantzitsua da, Aitor. Bai, Txinan familia oso garrantzitsua guretzako. Aitor, zuke familia hemen baduzu, baina han ere baduzu familia, ez da? Bai. Gertan daukat amama, nire ama naita, ama eta itxitxa baitxa. Eta hartzen duzu tarterik esate baterako biharko egunez edo asteburuan beraiekin hitz egiteko? Ni unibertsitatean dagoenez, ez dut denborak ikutiko, baina nire gurasoak supongo, Weixiren bitartez, dala Txinako WhatsAppa moduan, nik uste dut bideo llamadak ingo dutela. Oraintxe ari gara, Aitor, zuen maila, zuen maiko janariak eta jakiak ikusten ari gara, plater pila bat ikusten ditugu. Nolako izaten da zuen maila? Zer egoten da zuen mailan? Bai edo bai egon behar da, arraina, neska egozen da moduan, arraina txineraz da yu, dauka beste pronunciazio, beste hitz batekin oso pronunciazio berdina, eta horren suertea moten duzku. Eta gero beste gauza, baina irudixen ikusten modan, gero kalberkoak egiten dira, eta soparen bat, gero bidizuen ez dago, baina txautzepe egoten da, dala empanadilla horrek proba bitu zuena. Eta Aitor, zer da zuri gehien gustatzen zaizuna? Niri gehien gustatzen jatena, txautzi izango zen, asko gustatzen jat. Niretako, ez dakit, goza bada hori jatia. Eta postreak ere gustatzen zaizkizu, turroiak eta abar? Ez, ni gozua eja gustatzen asko, baina, zehose jaten dut. Hemengo plater euskaldunak ere sartzen dituzue, zertxo bait edo ez? Oso gutxi. Batzutan gonbidatzen dugu nire aitan lagunen bat, eta horren hemengo zehose jarri beharko berandako jateko. Baina ez balego beste inobez gure familien artean izaten bada, nik uste gure goza bakarrik. Aitor, zuzen bat urterekin etorri zinen Euskal Herrira? Ni uste dut lehenengo mailan, orduan uste dut 5-6 urterekin etorri nintzen. Eta zuretzat salto handia izan zen, desberdintasun handia izan zen, gogoratzen duzu hori? Claro, txikitatik etorri izana, bentaja da, gauza polik ikaste dozula. Hezkuntza, askar ikastela, baina
orduan saltua nire ustez ez dagoela, baina hori egisa da, nagusiak berandu etortzen baza edo 20 urterekin etorriko banit, euskera edo erdera ikasteko orduan gehiago zeko jatela. Eta okerrez pagaude, zure gurasoek jatetxe txinatar bat dute herrian, ezta? Bai. Eta zer moduz? Jatetxearekin eta jatetxearen lana beti da gogorra, ezta? Zaila? Bai. Bergaran Dragon Oriental jatetxea dukogu, bastante zentruan, eta lan gogorra da bai. Aitor, bihar sartuko gara txinatar urte berrian, zuk zer eskatzen diozu urte berriari? Espero dut urte polit bat izatea, bakizu untxen urtea da eta utxixak, hainbat signifikado hauka, eta horietako bat nik uste dut belleza eta ontasuna ala. Horren, nik uste dut horrelako urtea izatea. Txinara bidaiatzeko gogorik asmorik badaukazu? Gogoa bai, baina asmoa oraindik ez. Klaseak ditut unibertsitatean, baina bukatu eta gero nik uste dut udan edo jungo naizela bizitatxo bat itxera aitzitza amamai. Aitor, hemen guztioi ari gara galdetzen eta zuze animalia zara? Ni sugea. Sugea. Sugea bai. Hori ona da, Aitor? Ez dakit, nik horrelako sinisterak ez dut sinisten, baina, espero du baiet. Aizu, Aitor, eta zuk 2 urte berri ospatuko dituzu aurten? Abenduko ere ospatu zenuen? Bai. Hemen dana ospatzen da. Eta Txinan badago ohitura gure esango dugu urte zaharra eta urte berria ospatzeko? Nik esango neban, azkenaldian bai, baina lehen, ondela igual 10 urte edo igual ez egon olako itxurek, baina azkenengo 2 urteetan, uste dut hemengo itxurak hasi garela hartzen, eta uste dut baietz. Aitor, eskerrik asko, egunen batean hemen aurrez aurre platoan elkartzen garen, eta kontatuko dizkiguzu Txinari buruzko gauza gehiago besarkada bat, eta urte berrion, nola zen, Mialen? Bai. Xinien kuaila. Bai, urte berrion, Aitor. Urte berrion. Eskerrik asko, Aitor. Bueno, ze jatorra, Aitor. Zuek zer eskatzen diozu, urte berriari, Patxi? Gutxienez osasuna, lehenengo gauza, importanteena. Eta gero egia da, progresoa edo jendea hobeto, bizitzea, edo gutxienez gelditzeko gauden moduan. Ez okerrerako. Ez okerrera joatea, ez da? Eta zuk, Mankoan, ze ospatzen? Normalean ez du pentsatu, baina normalean ez dut ez eskatu. Baina, patxi bezala. Osasuna, zoriontsuna eta hori. Osasuna izan ezkero, beste guztia etorri daiteke. Zaitien eta xie-xie, eskerrik asko benetan bikote, urte berri hon, eta ondo hasi urtea. Plazera handi bat izan da zuek hemen izatea. Mil esker. Eskerrik asko, bai. Eta guk ere ospatu dugu, Xabi, nola bai, ezta? Ospatu dugu, bai. Eta ospatuko dugu asteburuan. Niri ikaragarri gustatu zait gastronomia benetan. Niri ere bai. Mankoan ze sukaldari ona zaren, Oso goxoa. Oso goxoa zegoen dena. Aurrera jarraituta eguneko notizia ez bairik gabe Donostian eta Azpeitian, San Sebastian egunean dugu, baita beste herrietan ere, danbor hotzez berotu delako kanpoko giro hotza. Eta gu beti pozez eta beti alai gabiltzan ez nor bidaliko genuen kalera danborra artera, Izaskun Moiano. Urtarriak 20 ditu gaur San Sebastian eguna eta entzuten eta ikusten ari zareten bezala Donostia guztian entzuten ditugu danborrak handik eta hemendik auzo guztietan eta kale guztietan 20.000 pertsona inguru baterako dira eta aurrak ere beraien abagunea izango dute. Baina lortuko dute dugu hauetakoren batean sartzen, saia gaitezen. Zer moduz guztiok ondo? Bai! Gaur tamborra joko duzue beraz? Bai! Asko entzaiatu duzue? Bai! Leire, gaur zure txanda da tamborra jotzeko? Bai, lehenengo aldia da. Bai, lehenengo aldia da? Bai. Urduri zaude? Pixka bat. Ama eta alabak batera joko duzue? Bai, noski. Fresko zaudete edo atzo parranda eginda? Atzo zarrena atazak kostin, lehenbiziko aldiz bere bizitza guztian. Zer kontatu dizu? Ikaragarria. Ezin dezula, ez dakit nola esan. Unkitu egiten zara? Asko, bai. Gure
kameralaria Marken aita zara. Bai, Marken aita nahi, bai. Zer moduz ikusten duzu semeia kameralari lanetan? Ba, oso ona da, primerakoa. Aldatuko ditugu papelak. Bermeotarra izateko. Primera, ba, Zein da zuen danborradaren izena, edo txokoa, edo soziedadea? Da, kutxakoa. Kutxakoa? Bai. Ah, klaro. Zuek barriak zarete? Bai. Ze moduz? Oso ondo. Aguadorak. Barrilla beharrean errada daukagu. Beraz para sukaldarien laguntzailea. Alegia, garagardoa usten diona beti sukaldatzen dagoenean. Atzoko ajearekin etorri zara edo fresko-fresko zau? Fresko oaingoz. Oaingoz bai. Usten didazu jotzen pixka bat? Beka? Ai ama, eutsi dazu mikrofonoa. Gora emakumeak danborra da. Gora! Gaurko egunean gure kameralaria Marken familia osoa ezagutzen ari naiz. Lehengusua zaitugulen aitarekin ere izan gara. Notxe, jota fuego. Zenbat ordu dara matzazu eta danborra jotzen? Ba, lau ordu. Lau ordu, eta zenbat geratzen zaizkizue? Ja bueltan guaz, ja bukatzea haude. Agujetak dituzulako pesoetean. Keba, haindik ez. Nere, zuere gure kameralariaren lehengusua zara? Urruneko lehengusua. Zenbat zarete familia? Mundu guztia galdera berdin egiten du. Eta atzo parranda botata zaude edo fresko etorri zara? Bueno, un mix de todo. Ze orduak arte, geratu zinen atzo? Ez. Bueno, ondo, ez dinda esan. Utziko diazu gidatzen danborra da. Zuri? Bai. Noski? Bai? Bai gabe. Fua. Gantzen dizu. Eta zein da zuen ibilbidea? Boen pastorretik bukatzen dugu gero Garibai kalean, eta gero igotzainea ospitalea, bai. Baina autobusean igotzen zarete edo oinez? Bai. Autobusean guztio? Dena batean. Hartu, zure txanda, eskerrik asko. Apa izaskun! Apa izaskun! Mira, azkenean zuzenduta dena egin du danborra da. Idazkun beti alai. Beti alai. Ongi egingo zuela. Beti daki nun eta nola sartu, Bai, eta orain jo ditzagun danborrak astindu ditzagun atabalak eta sardadila gure urrengo laguna, emperadore haundiak bezala, biba Albina Estarda. Kaixo! Kaixo, Albina! Kaixo, arratsaldean. Zer moduz? Oso ongita zuen. Ongi. Oso ongi. Bai. Hemen aritu gara urte berri txinatarra ospatzen, orain zurekin. Zoragarria. Zoragarria da gaurko eguna. Ze goxoa dagoen, oso... Probatu dugu eta... Leitea zuen, bueno, eman, favor. Hor daukazu, Hor dago zerbait. Gero hartuko. Gero probatu dezakezu. Bueno, itzul gaitezen gurera. Bai, gaurko gaira. Eta galdera bat egingo izut batere maleziari gabe, Albina, baina zuri olentzerok ze jostalio oparitu dizu? Ai, maialen, cariño. Orduan zoritxarrez ez dit jostailurik ekarri. Benetan? Zuei ekarri dizkizue jostailu bat? Zuri, Xabi? Horrelakorik ez. Ez. Ja, niri ere ez. Ez. Orten tristea egua. Urte tristea. Urte tristea. Eskatu ere ez dugu egin, Nik ez bintzat. Garba eskatzetik. Urtebetetzerako eskatuko dugu. Urtebetetzerako eskatuko dugu, bai. Egia da heldu ontzat jostailuak modan daudela momentu honetan, Albina? Modan? Ez dakit modan dauden. Baina esango nuke gaur egun gehiago hitz egiten dugula aukera honi buruz. Zeren ezen aukerarik ere ikusten, ez? Bazirudien zela, jende txoratuarentzat, baina gaur egun, uste dut guztiok planteatzen dugula noizbait. Baina agian oraindik ere erosi ezkero ezkutuan erosten dira? Badago denetarik. Uste dut, modu askiagoan hitz egiten dugula, eta baina oraindik ere badagola jende askok, kostatzen zaiona, eta modu izkutuan edo joaten dela erostera, eta erabiltzera, eta basutan lotxarekin edo... Horren esagun nuke oraindik ere baietz. Ezagunak zaizkigu Satisfyerra, kontsoladoreak... Bola txinatarrak. Bola txinatarrak. Ondo ekarria, Maialen. Hortik aurrera dena den mundu osoa dago. Oraindik mundu ez ezaguna. Hori bakoitzaren arabera, ez? Interesa daukanak, jakingo du mundu honi buruz, eta ezakienak, gutxienez esan duzun bezala zerbait badakiz, gerta gehiago hitz egiten dugu Satisfyerrari buruz, eta plazerrari buruz. Zu kalera atera zara, galdera egitera, eta zer aurreratu dezakegu?
oso interesgarria izango dela, eta jendeari galdetu diogula jostailu hauei inguruan. Ikusiko dugu? Venga, ikusiko dugu Donostiko jendeak ezagutzen dituen jostailu hauek. Sexualitatea bizitzeko modua asko aldatu da. Gero eta aukera anitzagoak ditugu eta baita erramintak ere. Baina euskaldunok, ezagutzen alditugu tramankulu hauek? Erabiltzen alditugu? Ikus dezagun. Zuaik hau zer den? Ez. Ez. Hau. Altaboza ez. Ez altaboz bat. Ez. Zakizue? Es un succionador o algo así, de pitilines. Uste hori izango ala mutilentzat satisfyer bat edo, no? Vale. Jakingo zenuketen nola erabiltzen den? Ez. Pues, en plan, hemen sartu behar duzu zakila eta orduan vibrazioa egongo da eta orduan plazerra, orduan. Bai, jartzen da hemen barruan pitilila. Vale, hemen barruan eta gero le das aquí alon. Sartzozu hemen pitilina edo, lo que sea, eta matotza zuta bakarrik ingo dago, ez? Vale. A ver, Jesus. Eta hemen temperatura edo hau zer da? Igual, velozidadea. Bai. Zuk erabiltzen dituzu horrelako jostailuak? Bai. Erosi nun satisfyer bat, baino ez dut erabiltzen. Neukan bat, baino ez dut erabiltzen ia. Erabiltzen dituzu horrelako jostailuak? Nik erabili izan ditu bai, ja ez ditut erabiltzen. Uste duzu gehiago bakarrik erabiltzen direla edo bikotean ere erabiltzen direla? Biak. Baita. Bai. Uste duzu gero eta gehiago erabiltzen direlako jostailuak? Bai, nik uste bai ez. Bai. Eta garrantzitsua da erabiltzea? Erabilgarria da? Bai, oso erabilgarria. Bai. Eta nola erabiliko zenukete? Bakarrik, bikoteka? Bietan, bietarako bakarrik eta bikotearekin ere. Eta hori duzu ona dela, edo txarra dela, edo? Harremanetan, juguete sexualak erabiltzea, suposa dezake zure bikoteari intseuritateak. Igual batzutan ere, eragin dezake igual idealizazio bat sexu harremanena. Erabil dezakezue juguete sexuala, morbo gehiago emateko, edo... Beraz, garrantzitsua da, ezagutzea edo jakitea nola erabili, ez? Hoi da. Uste duzu oraindik ere tabua dela horreko jostailuak erabiltzea? Bai. Gero eta gutxi hau, baina bai. Baina ondiokan kostabitzen da. Bai, izan dira. Azkenean gauza horieko hain irekiagoak dira, taula. Beraz, tabuarekin bukatzen ari gara? Bai. Nik uste ez dela tabua, nik uste dela komertzio berri bat merkantilizatu dela purbete plazerran hori. Lagunen artean eta uste dut gero eta gehiago hitz egiten den tema bat dela edo. Osa, berdin gure artean bai hitz egiten dugu asko, agian nire gurasoekin oraindik ez, baina gure artean geroz eta gehiago. Baina gutxinaka pausoak ematen ditugu, ez? Bai, gutxinaka pausoak ematen ditugu, baina oraindik ere horrelako gaien inguruan hitz egiterakoan parre txikiak eta lotxa ere, bai, ez da? Bai, oraindik ere, eta gure artean ere gertatu da, ez? Oraintxe eta gertatzen da, bai, oraindik ere naturaltasun bide hortan gaude, baina, ez dugu oraindik ere lortu guztiz modu naturalen hitz egitera. Bai, gero, esan duzuna, urrengo pausoa litzatekeia gurasoekin ere horrelako gauztatz hitz egitea. Bai, gurasoekin eta azkenean edonorrekin, ez? Batzutan ere beldur ematen digu gure bikote sexualei proposatzea, ez? Eta horretan ere galdu behar dugu lotxa edo beldurra edo dena delakoa. Jostailu sexual hauek ze eskaintzen diote bikote harreman bati? Nik esango nuke monotoniarekin bukatzea eta gauza berriak probatzea. Eta, gauza berriak probatzen dugunan, gauza batzuk gustoko izango ditugu eta beste batzuk ez ditugu gustoko izango. Batzuk esan dute ez, nik erosi nuen, baina ja ez dut erabiltzen. Agian ez duzu hau gustoko edo dena delakoa. Horren nik esango nuke dela probatzea, experimentatzea eta azkenan gure gorputzekin disfrutatzea. Albina, zuk ikerketa sakon bat egin nahi izan duzu? Bai. Nora joan zara? Gaur joan gara Donostiko Bitxigorria sexshopa ezagutzera. Bere jabearekin hitz egin dugu eta berak azaldu dugu beren filosofia eta nolakoa den sexshopa. Ikusiko dugu? Bai. Venga, ezagutuko dugu Bitxigorria sexshopa.
Bueno, kaixo Iñaki, mila esker gurekin izateagatik. Ez dakinarentzat, zer da sex shop bat? Bueno, sex shop bat artikulu erotikoen denda bada. Merkatua zoritxarrez gehiegi normalizatu da eta referente bihurtu da hezkuntzaren faltan, baina berez sex shop bat denda bat da. Ez dugu gehiago ikusi behar sex shop batean, bale? Osagarri erotikoak saltzen dituen denda bat. Zergatik bitxigorria izena? Bueno, gure lehenengo denda eta oraindik irikita dagona amaran pitilingorri du izena. Gu beti saiatu gea normalizazio prozeso batean abiatzea dendekin, zatik pentsatu dut beti merkatu normalizatu batek lagunduko zuela normalizazioan. Garai batean normalizatu behar genituen, ez dakit, praktikak, zuloak, kombinazioak. Eta hori pentsatzen normalizatu dela, eta bitxigorria, bueno, pentsatzen genuen merkatuak jarraitzeko aportazio horretan aldatu egin behar zuela zerbait. Izenarekin evoluzio hori azaldu nahi genuen, ez? Pitilingorri gorriak euskeraz konotazio erotiko bat dauka, eta horregatik mantendu dugu bitxigorrian, abizen bezala. Pitilina nahi izan dugu kendu izenetik proposatzeko erotika ez genitala, absurdoa dalako, baina bai, erotika ez bakarrik genital bat. Eta bitxigorriak zan nahi duena azken finean da, gizon emakume bakoitzaren gorritasuna edo sexualitatea berezia eta bakarra bitxia. Eta ordan hemen bitxigorrian, ze osagai erotiko aurkitu dezakegu da? Zein da onena adibidez? Bueno, hemen esan behar dut, nik onena ezin dutela saldu. Bueno, nik ezin dute saldu eta zuk ezin dezu erosi. Dalako elkarri eskaintzen diogun denbora. Zer da sex shop bat? Niretzat sex shop bat da kontekstu erotiko batean elkarri denbora eskaintzeko aitzekien denda bat. Berazuk garrantzia edo ikuspuntua pertsonarengan jartzen duzu ez gehiagi objektu. Dudari gabe. Erotika garapen pertsonalerako erreminta oso potentea da. Horregatik erlijioek estutzen dute hor. Seguru nago ni munilari berdintzaiola zeinekin konpartitzen ditugun fluidoak. Baina badaki hor estututa kondizionatu egiten gaituela. Baina daukaten impresioa, sensazioa da normalizazio honetan sortu dugun, sufritzen dugun eredu erotikoa dala oso machista, genitala, koitala, orgasmikoa, oso oinarrituta praktiketan egiten dugun hortan eta gutxi bizipenetan. Eta hemen Euskal Herrian zein da euskaldunok plazerrarekin dugun erlazioa? Nik defendatzen dut behar degula sortu kultura erotiko bat. Eta jende hona etortzen denean, etortzen da galderekin edo zarantzekin edo? Bueno, denetik dago. Jendea dator, gustatzen ez zaidana da askotan konpontzea bere arazo bat edo bere frustrazio bat, eredu erotikoak sortutako askotan, ez? Eta hor, merkatuak askotan ez du laguntzen, saltzen ditulako kosmetika erotiko milagrosoa, nik ez dut saltzen hori, ez? Eta zer esango zenioke mundu honetan murgildu ez den pertsona bati? Garrixena zan esatea etortzeko, ez? Disfrutatu dezala bere erotikaz, bere identitatetaz, bere orientazioaz, putzak bizi dezala, bere erotika nahi duen bezala, disfrutatuta eta perspektibakin ikusita. Oso ongi, mila esker Iñaki gurekin izateagatik eta mila esker lan zoragarria egiteagatik. Zeharki dituen gauzak eta munduak, Bai. Erotika bat sortu behar dugula, Euskaldunok, Euskal Herrian. Eta ze garrantzitsua den ikustea, jostailu erraminta hauek hori dela, ez? Erraminta bat, baina ez da soluzio bat, ez ezer, probatzeko eta experimentatzeko eta gauzak argitzeko. Bai, oso interesgarria esan du, onera etortzen diren batzuk, eta hori da gustatzen ez zaidana esan du, etortzen dira gauzak konpontzera, ez da? Eta askotan, agian, irudi batek sortutako arazoak, ez da, irudi erotikoak sortutako arazoak konpontzera. Eta ez dira horretarako. Hori da, ez da horretarako. Horretarako bat ditugu, adibidez, seksologoak eta beste profesional batzuk, baina seksio batean aurkitu dezakegu, esan duena, erramintak, jostailoak. Bueno, bitxigorria seksopa Donostian, beste gomendio bat ere badaukazu. Bai, nik komendatu nahi dut, Iruñean Flamingo Sex Shop. Sex Shop arrosa modu asketa irekien lantzen duen sex shopa dela zoragarria ere. Bai, eta hala ere esan du, elkarri oparitu diezaiok egun jostailu erotikorik ederna denbora dela. Denbora dela, bai. Wow. Oso saldi polita. Eta horrekin bukatuko dugu gaur, jazta. Ze filosofia, Ongi, bai. Albina Estardaz. Ni bau galdera bat, Albina. Bai. Albina, eta zuk zer erosi zenuen? Ez ziaten utzi erosten. Denbora. Ez, gaurarekin lanean eta zin genuen. Gero jan ginen beste gauzatzuk grabatzera orduan. Ez den izan nuen zer erosi. Bai, eta
Denbora ezin da erosi. Zorionez ezin da erosi. Albina Estarraz, eskerrik asko zure denbora gurekin pasatzea. Mila esker burue. Mila esker. Eta Xabi, badakizu sexu jostailu forma zer duen? Zer? Esate baterako danborra jotzeko makilak. Egia da oso erotiko dela. Adibidez, egia da placer berdina sortzen dutela Donostian sexu jostailuek eta danborrak eta makilak. Izan daiteke erotika berria sortzeko lehenbiziko pauso bat, behar bat danborradatik hasi gaitezke gero Euskal Herri osora zabaltzeko. Horretaz zerbait badakien bikotea gaur hemen gure gonbidatu atzo Euskal Telebistako emankizunean beraien ahotsak entzun genituen, ikusi genituen hortxe kaletan barna Donostian eta Azpeitian, Izaro Iraeta eta Imanol Artola. Arratsaldeon, bikote! Arratsaldeon, bikote! Bai, bero guk zuek baino imaginazio gutxixiago daukagu, Baina eginean esaten, hauek noaino jontzaizkego, sekula pentsatu gabeko kontu ez ari zinaten eta. Itzuli gara. Bueno, Imanol, badakizu, gaur gaubeko danborradari behar bada orain beste begirada bat edo beste zentzu bat hartuko diozu. Bai, eta audientziak igotzeko beste modu bat ere izan liteke hori, Izan daiteke. Bueno, guk imaginazioa ez dakit gu bertsolaria gara, eta orduan guk puntua botako dizuegu. Ea erantzuten duzuen, bai? Ea. Xabi, bagera... Gu ere bai, gu beti pozez, gu beti alai. Beti alai! Iepa! Oso ongi! Aizue, atzo etxera joan zineten lanak amaituta segituan, ala ordu txikiak arte luzatu zineten? Ez, lanak amaitu, ni behintzat lanak amaitu eta etxea, gaur ere lana neukan eta... Eten txiki bat eta etxea. Oso ongi. Imanol Artola eta Izaro Iraeta bere ala izango gara zuekin, Donostiari, Azpeitiari, San Sebastiani buruz hitz egiteko. Ez galdu, Horrentxe gatoz. Arratsaldeon, berriz ere bueltan gara San Sebastian egun honetan ikusten duzuen bezala propio jantzi gaituzte. Hori ere ez da kasualitatea. Ez da kasualitatea, baina gustora gaude. Oso gustora, Eta Donostia eta Azpeitia sarriegiren martxekin bete diren honetan, guk gaur gure platoa bat danborradaz gehien dakitenekin beteko dugu. Biba Imanol Artola eta biba Izaro Iraeta. Kaixo! Oso ondo! Eta, orain atxeen aldi bat gaurko egun berizio honetan, ez da? Bai. Tamborra dara, Hementxe zeriko beha. Hementxe, lasai. Eta, aizue bikote, zuentzat gaurko eguna, San Sebastian eguna, zer da, urteko egunik politena? Asko esatea da gian edo ez? Neretzako bai, asko esatea da. Neretzako San Sebastian bezpera oso egun politia izaten da. San Sebastian bezpera, San Sebastian hasten dan momentu hori ez, baina egunak 24 ordu ditu, eguna luzea da. Eta nik Azpeitiko San Sebastianak bizi dituna denez gehien bat gaueko momentu edo goizaldeko momentu horrekin gatzen naiz. Imanolek gehiago gozatzen du eguna, ez? Bere horretan. Bueno, nik esan behar dagoen Donostiarra naizela, parte zarakoa, eta txiki-txikitatik hori festa bizi izan dut, gaztetan, umetan, Euskal Bilarekin atea eta, bueno, beti barru-barrutik, eta topiko itxura badu horre, baina egia da Donostiarrontza San Sebastian eguna, urteko egunik bereziena badala, festari dagokionez, eta hala bizitzen jarraitzen denik behintzat, bai. Eta zer dut danborradakain berezia izateko? Nik ez dut emozio asko, ez, elkartzen dien momentua dala. Herriko festa bat da. Herritar askok eta askok parte hartzen duen festa bat, ez? Bai Azpeitian eta baita Donostian, ere atzo Azpeitian plazan 1500 lagun baino gehiago diziren, 30 elkarte, herriko elkarte ezberdin, kolore ezberdinetako elkarteak, gizonezkoak, emakumezkoak, adin guztietako jendea elkartzen da, eta hori ikaragarri politia da, eta ikusten da, benetan herritarrek, azpeitiarrek bizi dutela eta donostiarrek ere bai, esanik ez. Eta baita barkatu, bertaratzen dan, jende guztiak azkenean ikusten dut, asko, pegatzen dan festa badala, ez? Naiz eta kanpotarra izan Donostira edo Azpeitira jute mazara, seguro, benetan bizi duzula festa, ez? Eta nik, historian pixkat atzera ingo nuke horren zergatia zuk esan ez duna, ez, Maialen? Eta Donostiaren historian hor badira mugarri batzuk, Donostian 1813an erre suntxitu, seukulako sarraskiak egin zituzten tropa aliatuek, eta hor Donostiarrek erakutsi zuten alde batetik ardura, kemena,
herria berrereikitzekoa, baina gero, Donostiarrok kaskarintzat hartu izan gaituzte baina arte behintzat, eta festarako grina eta goze hori garai zailaietan ere erakutsi zuten, ez? Lehendabiziko datu egiotenez, 1826an, lehendabiziko danborrada zantzuak atera ziran, pentsa, hiria eta handik oso gutxira. Berehala. Eta, hor gero soka luzea izan du, Raimundo Sarriegiren doinuek eraldatu zuten, eta horra izan gaurko danborrada ezagutzen dugun horren itxura eta forma hartzen, eta bilakara izugarria izan du. Kopuru aldetik egia da, aldaketa handiak ere izan direla. Adibidez, gaur gauean bandera jetxiera daukagu. Ondan mendiaren erdira arte, bandera jestearena, udaltzain bat plazara jun, bandera jetxi, eta kitxo, hori xezan. Gero hasi ziran, oinkarikoak eta parte hartzen, Donostiako udal txistulari bandako Isidro Antsorena beraiekin batera hor pixat indar ematen, Union Artesanakoak gero beranduxo sartzen, baina, festak bilakara esango genuken modu naturalean izan dula gaur danera iristekoa, eta bai. Berehala jarraituko dugu danborradei buruz hitz egiten, horretarako lagun ezin hobe bati etortzeko esango diogu, biba, Izaskun Moyano! Jauzi naiz konture. Izaskun gainera zukaletik zatoz, danborrada artetik. Bai, nire astea izan da, euria, elurra, aizea eta danborrada. Lau hitzetan horrela laburbiltzeko. Normalean oso lotuta egoten dira. Oso guapo zaudete. Baina, badirudi, bi bazuek emaino, eite kantxan nagoela, Elena Peña. Abel Barriola mate dute. Zuri urriz gainera. Tanto honi buruz, Maialen. Irabazi egingo dugula. Ze giro dago kalean, Izaskun? Hotza, denik eta baina, tamborren astintze eta makien astintze horren ondorioz, giro beroa ere somatzen dugu, zuek ere azo somatuko zenuten. Eta, aurrekin egon naiz goizan baita nagusiekin ere, gau pasoren bat edo beste ikusi ditut ere, baina guztiak danborra jotzen eta makiak astintzen aritu dira, bai. Eta San Sebastian eguna da gaur, pandemiaren ondoren, Izaro, gogo berezia zegoen danborradari berriz ekiteko? Bai, nik uste dute, ez bi urtetako utxunea handia da, eta herriak alaitasuna behar du, festa behar du, eta festa hori plazaratzeko tokia behar da, ez? Eta plazaratu, plazan egin behar da, ez? Eta, horre, ikusgarriak izan ziren atzo ikusi genituen irudiak, ez? Donostian eman zen dituzten irudi horiek, ez? Zerutikako irudi horiek, benetan ikutxe, jendez gainezka plaza ikaragarria azpeitean ere, naiz eta eguraldi nahiko terraketxa izan duen. Meritua, Meritua. Azpeitea reitzaioi bat ere ajola, eta azpeiteato festaz blai egon zen, eta ondo esan da nik uste dagoela, festaz blai amaitu genuen denak ere. Baina jendeak nik uste behar genuela denak ere, ez? Festaz gozatzea, eta lehenago komentatu duguna, ez? Hain berekoa dan festa bat, pixka bat horrela adieraztea, ez? Imanol, bi urteren ondoren atzo igo zen plazan bandera Donostian, giroa berezia izan zen? Bai. Horrek ere topiko itxura izan ezak, beti zerbait esan beharra dago, ez? Eta urtetik urtera badirudi are eta ondiago baino begira. Dronearen irudi hori, atzo aurrenekoz Donostian izan genuen hori, gaur danborradan ere izan dugu, eta ni begira, ikustekoa da. Esaten nuen, alaxe atera zitzaidan, ez? Esaten da, letrak alaxe esaten du, Sebastian bat bada zeruan, eta gu ere zeruan ginania, eta ikuspegi hori benetan, eta hor alkate alboan izan nuen, eta berak bandera igozuen momentu hori ere ikustezan oso modu berezian egindako ekintza izan zuela, urtero izaten da berezia, baina hor somatze zan aurten bestetan izaten ez da beste puntu hori, bai. Izaskun, esan duzuan zinela? Bai, han izan nintzen, lehenengo aldiz, inoizen aiz beri telebistaz ikusi izan dute Danborrada, Donostiko Danborrada, Azpeitikoa ere, bai, txiki-txikitarik ikusi ditut egia esan, baina bai, lehenengo aldiz bertan egon izen, eta ni bermetarra naiz, baina atzo bertan, negarrez, baina, ostras, emozionatzen du, eta unea da, Hori emozioa ipatu duzu, Izaro, jendea unkitu egiten da, benetan unkitzen da jendea.
Bai, unkitu egiten da. Eta, begira, Azpeitin orain arte 9 abesti jotzen ez dituzten plazan hor elkartzen diren danborjole guztiek. Eta urten abesti berri bat izan da gaina berrikuntzetako bat, abesti berri bat. Azpeitin hori? Azpeitin, eta abesti berezia nahi zuten jendeak ongi parte hartzeko, eta ez danborra jotzen nahi dena bakarri, baizik eta bertan elkartzen dien guztik, modu berezi batean parte hartzeko. Eta nik usten dut oso aukerak eta ona egin zutela, ze Pantxoa eta Peioren Batasuna abestia aukeratu dute, eta Unai Frantsesena, musikabandako zuzendariak egin ditu moldaketak, eta benetan, unkigarri izan zen, azkeneko abestia, Pantxoa eta Peioren Batasuna, horre tanborra joaz, jendea abestuz, oso momentu berezia izan. Eta Izaro, ongi atera zen, ze, beste kantuak oso prestatuta dauzkagu dagoeneko, baina hau berria izan da, jendeak ongi jo zuen danborra. Oso ondo, primeran, Etzen egongo nola kontrakolperik. Ez oso ondo, eta euria, ez primeran atera zen. Bueno, ikusiko ditugu irudi batzuk, gogoratuko du Imanol atzoko gaua, Donostiako festa horren hasiera nola izan zen, unkigarria benetan ikusi. Zeune berezia, eta zuk esatu zuen bezala izaskun ez da, asko gagian sekula bertan izanez, baina etxetik ikusi dugu, ikusi zaituztegu, eta etxetik ere nola biztzen den. Bai, eta ni badakit munduan barrena Donostiar asko eta San Sebastian eguna barruan daramaten asko barreiatuta daude, eta atzo gabeko emankizuna EITB-ren webgunetik zuzenean... Ez dute galtzen, hori da, urteko zita berezietako bat. Edo ez dakit zer den, zerbait dago. Guk ere etxean afaria izan genuen eta sekulako eromena dena telebistari begira, eta denak, baina gainera hori du danborra jotzea gauza erraza da, beraz, ez da? Edo zein egurpuzka, edo maiari, berari ere jo dieze jo kezu, eta oso festa parte hartzaia da. Eta gero hor, lehen esan dudana, festa hau Raimundo Sarriegi gabe ez dago ulertzerik, eta Raimundo Sarriegi musikari handia izan zen, besteak beste jakin izan zuelako herrian ze bizipen zeuden eta bizipen horiei erantzun egoki ematen, ez? Beste Donostiako eta Donostiatik apoko beste ospakizunetan parte zuzena izan zuen, inauteritan, kaldererotan, hartzaita inudetan, horretarako doinuak espezie egina zituen, eta danborradarako, San Sebastian egunerako espreski egindako doinuetan hor bete-betean asmatu zuen, eta ikusi besterik ez da, zenbat urte pasa diran, eta nola... Hemendik jarraitzen dira, ez? Bai. Donostia ikusi dugu, Azpeitian izan zinen zu, giroa nolakoa izan zen, ikusiko dugu, baina zer horretuko duzu? Bueno, eguzki hundirik ezen duen. Argitasuna jendeak zeukan, jendeak. Hori da, bai. Egia esan... Nik entzuten nituen Imanol, Txurru, Nerea, eta momentu batean Txurruk, hemen txegaude, 12 gradu, ederki asko daude Donostian, euri hasi zuen arratsalde partetik, nik uste dut, ni 12 ordu batak inguru arte, euria, haizea eta hotza, baina umorea, Zoragarria. Umorea ikaragarria. Umorea plastikoan ondo bilduta eta antxe festari aurre egiten. Kusiko ditugu Azpeitiko irudiak onelaxe izan zen festa. Hasi da festa, Jaun Andreok, San Sebastian eguna eta lertu da festa San Sebastian martxarekin batera.
Irudia dan ez zan asko nabari, euririk agizuenik, eta bat ere, baino begira. Bai, eta zemat kolore oso bariopintoa ikusten da, ez da? Bai, nik uste dut hori dauka, ez? Politia ikusi bazten bat kolore, ez? Elkarte bakoitza bere jantzia adosten du, eta, normalean izaten dute, ez? Elkartearen izaerarekin ala nolako harremana, batzuk bai, bestek ez, hor daude, barrantzaleak... Oiek zorionekoak, ez da zira jantzita? Barrantzaleak, besteak, Elena Izaskunek aipatu du tutuki splaseko. Baina, aldatu zen, giroa sekulakoa. Giroa sekulakoa, batzuk xira jarrita, beste batzuk xira beharrik ez dute izaten, nik, pena bat esaten dut. Tamborra bat nola maituko dute. Bai. Ze musika instrumentuetarako ez da batere ona izaten euria eta larrua, eta tamborrak, eta musika bandakoak ere, zajoak ere, horre klarineteak, eta trompetak, eta hor ja sekatuta, baina horiek ere kalean zehar egiten dute bira, eta busti egin da iritsi ziren horre kioskora, baina arpegietan alaitasuna, beti alai. Azpeiterrei, bost inporta zaiela. Bai. Bueno, atzo lertu zen festa, Imanol, 24 orduz festa Donostian, gelditu gabe, gaur goizean aurren danborra da. Hori ere berezia da. Bai, hori da festaren arrobia esango genuke, ez? Eta hor ikusten da zenbaterenoko indarra duen, belaunaldiak pasa bai, baina beti datozenek ere indarrez egiten diote, ez? Gaur 4.731 eskamutiko, begira horre berz ere zerutik hartutako irudiak, hor danbor nagusia horixe ikastolakoa eta aldamenean zurrelakoak ere ziren, eta alderdi eder gaurko egunez ikustea eta gaur bezalako eguraldiarekin ikustea, zulen Xabi aipatzen zenuen kolorea, hemen lorategia bada, alderdi ederreko hori, orain hilbeltzean lore askorik ez, baina gaur kolorea neskamutiko hauek eman diote. Bai, gainera, euria egiten duenean, helduei errespetu guztiarekin, baina umeek beti alako beste erruki pixka batera egiten digute hori bitan ikusten ditugunean, eta horrelako eguraldiarekin merezi du. Bai, gaur gainera, iragarpenak ez ziren batere honak, orain dela ez egun asko dudatan zebiltzan, ez egingo ote da, ez ote da egingo, igandera pasa beharra izango ote da, eta, zorionez, eguraldi iragarpen horiek ez dira bete, eta begira, gaurko irudiok, eguzkikako irudiak ederrak izan dira, bai. Zuk esan duzu hasieran umetan parte hartutakoa zarela zu ere? Bai. Bai? Nola gogoratzen duzu hori? Zesango izut, ni zentzu hortan privilegiatu bat naiz, ni ateran itzan urte hartan apenastan eskolarik ikastetxe eta ikastolarik danbor konpainia zuenik, nik horixe ikastolan ikasi nuen, gaur badu horixek bere konpainia, aurtengo danbor nagusia horixekoa bertakoa da, baina bestela apenastan, eta Euskal Bilera elkarte bezala izan zen aintzindari, eta Euskal Bileran ateratzeko aukera eskaini ziguten anaia eta bioi, eta hortxe gozatu edarrak hartu genituen bai. Gaur goizean bertan izan naiz emakume batekin hitz egiten, eta esan dit berak bere alabakin aterako zela tanborradan, bera txikitan ez zuela aukerarik izan tanborradan ateratzeko, ez zelako existitzen oraindik, eta guztiz unkitu dan ironduan hitz egiten, bere alabek aukera hori dutela, eta bera baino gueta jotzen dutela, hori esan dit. Bai, noski, ze momentu politiak sortzen diren danborradaren inguruan. Azpeitian egingo dugu berri salto, Izaro, noiztik zu Azpeitian berri emaile lanak egiten? Baina urte batzuk badira, bai. Kalkulatzen ez dakigu? Asko izan, asko? Bai, asko. 10 behintzat bai, bida. Hor bia 2010. Bida, bai, 10 behintzat bai, 12 ere bai. 12 izango dira orduan. Makina bat eurite, aizete, behar bada elurra ere bai, edo kaskabarra ere bai, denetarik tokatuko zitzaizun, ez da? Bai, egia esan hilbeltzan gaude eta hilbeltzan zer eguraldi egin behar du, hotza eta euria. Eta euria etortzeko deseatzen gauden, ze beharra ere zegoen, eta egia esan ez da atsegina ez, horrelako ospakizun egun batean euria egitea, baino egin behar digu, ondo bidean, eta nola xertzen dugu. Eta zer da Azpeitiko danborragatik zuri gehien gustatzen zaizuna? Azpeitiarren nola bizi duten, inolako zalantzari gabe. Barrenen aipatu du, barrenetik bizi duten festa bat da, eta
beti againa atentzioa deitu didana da, adin ezberdinetako jendea nola elkartzen den elkarte ezberdinetan, oso gazteak ikusten ditugu, eta baita, 80 urte dituzten pertsonak, adin ezberdinetako pertsonak, nola elkartzen diren kolore ezberdinetako pertsonak, eta nola bihurtzen den Azpeitiko plaza kolorez lehertzen da plaza, ez? Kolore asko, adin ezberdinetako jendea, eta emakume asko, betidanik Azpeitiko tanborra dan. Betidanik jo izan dute tanborra Azpeitian emakumezkoek, eta hori ere, kontutan izatekoa da. Eta urte asko da armatzazue baizuk Azpeitian, Donostian lan hau egiten. Honezkero laun haundi xamarrak ere izango dituzue, Imanol, zu angulak jatera gonbidatu zaituzte, sekula, urte hauetan? Donostiarra izan da gainera? A ber, nik esan behar daukat, atzo bertan, amarenean afaldu nula, Partezarrekoan naiz ni eta ama Partezarrean bizi da, eta ohitura hoixe daukat, ez da, bezperan amarekin afaltzeko lanera jun aurretik, lehen aita zanarekin eta nire anaiarrebekin eta egiten genuen afarilegia. Oso aspaldiko garaietan, gogoan dut, angulak nola jaten genituen. Bai, oso aspaldiko garaietan? Oso aspaldiko garaietan, nik uste oraingo kotizazio mailara iritsi gabeak ziren garaietan, orain gulak, atzo gulak jan genituen, eta gustora. Eta goxo asko ez da? Gustora asko, baina, bai. Eta angulak nolakoak ziren, zeza por zeukaten? Gogoratzea ere? Alegin handi xamarri, berko nuke gogora ekartzeko, Baina, egia da, atzo bertan, gure bideoetako batean, bretxara misma juntzan, hango, harakin eta arrantzaltzaileekin eta hizketan aritza, eta 220.000 euro artean zegoen kiloa, eta... Bai, Jelen, araxe zegoen. Joseba kontatu zigun, bai, arrandegian izan zen eta nola zegoen. Gulak ere ongi daude, ez da? Noski bai, ez? Haizu, Imanol, zuretzat izango da, zure karrerako erretransmisiorik berezienetakoa, ez da? A ber, nik esango dizuke norberak bere duen zerbait kontatzea, hori normaltasunetik ateratzen den kontu bat badala, ez? Eta nik, emankizun asko egin izan ditut, askotarikoak, baina nire herrian eta nik barru-barrutik bizidean festa baten inguruko kontakizuna egitea, ez dukatuko niretzako berezia denik. Finean, lanean zaude ez duzu inoiz pentsatu, gustatuko litzaidake, edo bueltatzea, inoiz izan zaren bertan Bai. Azken finean, bestera batean bizi duzu. Bai, baina, nik esango dizuet, nire egunak, zuenak bezala 24 ordu ditula, eta danbor kontaketan ibiltzen naizela, baina gaur ez, hemen nago, baina bestela Gaztedi elkartekoekin arratsaldeko 5:00 7:30 bitartean, hortxe ateatzen gehala, danbora jotzen, orduan, niri egunak ematen dit, bai. Badakit denbora aprobetxatzen. Bai, ondo esprimitzen du. Eta eguna ere lanean amaituko duzu berriz ere, gaur iluntzean beste retransmisio bat dugu, bandera jetxierarena. Bai, halaxe da. Baina gustoko lana, egia esango dizuet, niri plazan egon eta nire herrian, nire herrikideak horrela ikustean niretzako atsegin handia da, eta gustoko lana dut hori bai. Zer desberdintasun dago atzokoaren eta gaurkoaren artean? Atzokoa berezia dela, aipatu duzu. Gaurkoa ere berezia da, itxierarena ere? Xabi, hasten diran gauzak eta bukatzen diran gauzak, zertan dira desberdin? Harreman moduko bat dela esango nuke, ez? Hasi estandarekin, eta bukatu behar baldin badu, eta honek bukatu beharra dauka, 24 orduko iraupena dauka, ondo bukatutako harreman bat dela esango nuke, ez? Eta gainera, 365 urte egun barkatu barru, berriz ere helduko dan, ez esperantza ziurtasuna badaukagu. 2019an ere izan genuen, eta bida zer zegoen. Ez aipatu horrela. Gauza bat esango dizuetala ere, etzan, 2 urte hauetan ez da
ohiko moduan ospatu, baina donostiarrek beste modu batera, baina San Sebastian eguna bizi izan dute. Beste modu batera, ez da gauza bera, noski. Ez da galdu festa. Baina aria, hortxe, ez da hautsi eta, atzo eta gaur bizi izan duguna horren lekuko, ez da? Bai. Bakoitzak bere etxean egin dezakelako. Gaur ze orduan hasiko da, retransmisioa, ETV baten? 11:30 aldera hasiko gea, badakizue Union Artesanakoek, 12ak aurretik jotzen dituztela sarri egiren doinuak, 12etan puntu-puntuan, San Sebastian martxa izango da egunari amaiera hasi bezala emateko, eta hortik aurrera gero bestelako doinuak entzuko ditugu. Danborradarekin jarraituko dugu, baina oraingoan Izasko Moianok kontatuko dugu gehiago. Izaskon? Haupa, Izasku... Nire talaren Jauzinai konture. Jauzinai konture izena du. Ze, bueno, ni bermetarra naiz, berman ere badaukagu danborrada, arrainazoka egunean jotzen dugu, hor oso bestela jazten gara, hor, arrantzalez jazten gara, doma honezko jantziekin, eta esan bezala atzo lehen aldiz izan nintzen Donostiako, hasiera ekitaldi horretan, eta aurreko aste artean Azpeitiako entxeguan izan nintzen. Asko gustatu zitzaidan, agian otor urtean tokatuko da, Azpeitiako danborradako hasiera horretan ere izatea, ez dute deskartatzen gai, zaro? Eta, sekulako giroa dago, asko gustatu zitzaidan, eta nik neuk, tanborra jotzen atera inoiz enaiz atera. Orduan, ea ze mauz moldatu naizen ikusiko dugu. Bai. Ongi entrenatuta zaude gainera Bermeon eta... Bai, gainera gauza bat esango dizuet. Inoiz dut parte hartu, baina Bermeoko tanborradak beti urtero udaro entzaiatzen du nere amonaren etxe ondoan. Orduan, entxegutatik eta entzutengatik... Badakizu. Bai, zerbait badakigu. Ikus ezagun orduan? Hemen ditu gara, ikus duzue? Bai, noski. Ikus ezagun, aste arteko entxegua, Azpeitako tanborra. Etor naiz Azpeitiara, ze beti entzun dugu Donostiako danborra da, baina Azpeitian ere badago danborra da. Ite ederra gaina. Donostiakoa baino hobea da. Bueno, nik Donostiko ez ditu segiu gehiagi. Baina Azpeitiko da zoragarria. Hemen plaza hontan juntatzeinen gabin danak. Gogoan mantentzen da eguraldia kontuan izan da, ze ufa. Bueno, pena bat izetea, porque ez da lehengo alile hori jeiteuna, baina berdin hartetzeka kalea. Abriga inda, ipili txapela hola, eta jazta. Baina merezitu, Azpeitiko tanborradi da zoragarria. Basu, Donostiakoa baino hobea da. Niretzako bai. Azpeitiako tanborradan parte hartzen duzu beraz? Bai. Zenbat urte? 16 urtetatik pentsatzet, 12 urte. Zuke jo duzu tanborra inoiz? Bai. Behintzat erritmoa markatzen zen duen. Arribu, bai, nik uste baietz. Ez dakit, hori beste batzuk izan beharko dukote baino. Gonbidatu naute Azpeitiko danborradako entxegura. Zen moduz moldatuko naizela uste duzu? Zoragarri moldatuko zen. Ai, benetan? Oso ondo, bate bildurrik ez eukin, oso ondo. Osai, segitza almei oso, dirigitza nahi da segitza almei oso. Bainez, bai, zuen, egin, baina moldako zinak, baina bai. Gozotan bai, baina tanborra jotzen? Ez, emeretzien kantinera. Eta kantinerak ez duten saiatzen? Ez, nahiko ez saiatzen du etxe. Ai, nola saiatzen duzu? Guztik igarri aurreko urteako danborradaku eta izpilloa beira. Hola? Ez. Zenbat garren tanborra da dugu hau? Eta hirugarrena, laugarrena. Bai, eta oraindik entxegua behar dituzue? Ez, baina bueno. Da, buruz dazkigu, baina bueno, etorri honea eta... Bai? Eta tanborradan animatu zara urteren batean? Txikitan zuzendari erden izen. Bai? Eta zuzendari nola egiten du? Maite, zenbat urtea Azpeitiko tanborradan gidari? 2012 lehenengo aldiz. Tanborradan ateratzea. Niretza berezile da. Asko gustatzen zait, eta dauketzu bertie talde bateko parte izetie, eta ni harro. Eo zeinera eta ere tanborradan hartatzeko aukeri eukitzekin. Aurten tokatu zaizu gidari lanetan ibiltzea. Bai, aber, hartaldea txukun joaten den, da, bueno, saiatuko gara. Utziko diraztu gidatzen pixkatean. Nik behin, Markina Semeinko jaietan,
entzundako abestia izateko. Oso ondo, bizkaitara izeteko, oso ondo. Aizu, jarri, bestela nahaztuko dira guztia, ale. Izaskun, oso ondo. Bai, txalo, Bai. Oso ondo. Gintzen ere, bai, Bai, ja behin sartuta, Xabi, ja danborrak, barrillak. Bai, jeuzi nahi konture, horienak egin, danborrak eta barriak erritmo ezberdinetan. Ezberdina dute, orain jeuzi zara konture. Hori, hasi gara ikasten orduan, ari gara denok zerbait ikasten. Zuek, zuen emankizunetan, ez zarete bakarrik egoten, ez? Inguruan lankideak dituzue. Eta badituzue batzuk oso gertu, iaia zuen barruan ere egoten direnak, ezta? Zuen belarrian, esango dugu, bai, ezta? Oiek ere beharrezkoak izaten dira, ezta? Bai. Luisma Labo, arratsaldeon. Ara. Luisma, hombre. Patikote, arratsaldeon. Luisma, zuzaitu... sorpresa, Imanol eta Izaro. Ai, begira, orain Luisma dago, bera dago pinganilloarekin. Bai, hoxe, eta nago Imanol. Gaueko saioari begira azken ikutuak ematen, eskaleta birpasatzen. Oso ondo, Luisma. Etxeko lanak beharruzela egiten. Aurkeztuko zaitu ondo, zuzarela Euskal Telebistako atzo gaueko eta bai gaur gaueko mankizunetako zuzendaria eta zu egoten zara Izaro eta Imanolen belarrietan sartuta, ezta? Bai, ezta? Belarrian, alaxe. Zer modu joan zeratokoa? Ikutuak ematen eta... Primeran. Bueno, sekulako ikuskizuna, sekulako San Sebastian eguna bizi genuen, posgarria, gaina, usteok danok irrikitan ginala, 2 urte ostean ospatu gabe, eta han, bai lantaldean eta bai konstituzioen parantzan bizitako giroa, izugarrizkoa izan zen. Ez da horrela Imanol eta Izaro, zu Azpitin, Izaro eta zu Donostian, Imanol. Benetan. Giroa. Bai, esan. Giroa, aparta, nik esan behar nuen eta alaxe da, belarrian bai, baina bihotzean ere bai. Baita ere. Luisma oso agindu emale ona eta zintzoa da eta beti gauzak modu baikorrean esaten ditu. Eta berarekin lan egitea oso gustagarria eta erreza da bai. Agindu emaile ona bai eta modu zintzoan, baina Izaro, belarrian izaten dira batzuk asko hitz egiten dutenak, eta beste batzuk agian gutxixiago hitz egiten dutenak. Luismak zenbat hitz egiten du? Neri zuzenean Luismaren aginduak, neri etortzezit realizadorearen bidez aginduak. Luismaren ondoren datozen aginduak, bai. Hau da telebista. Bai. Hau da telebista, dakizu nola gertatzen. Eta egia esan, behin tanborada hasten denean, kostatu egiten da asko entzutea. Ze horre sekulako zarata egoten da, sekulako burrumba egoten da, eta askotan ez dugu kaso egiten behar adina, baina ez da izaten gure kulpa da. Ez dugulako entzuten zer esaten diguten. Ez da gure kasua guatzen la, Hala alda, Luisma? Isilik gertu da bazpada. Bai, unkigarri ugari gainea, ni bide batez aprobetxatu nahi dut Imanoli eta Izarori eskerrak emateko, aprobetxatu nahi dut plazerra handia bi profesional hauekin lan egitea, benetan, urtea daramazkigu elkarrekin, hainbat saio egiten, ez bakarrik danborra da edo San Sebastian egunari begira egiten ditugun saio berizia hoi, baizik eta aurretik ere partekatu izan ditugu saio ugari, eta benetan, aurretik izaten ditugun eskaleta bilerak, eta, plazerra handia izaten da, eta, batez eroain zaudetela San Sebastian eguna handi honi inguruan hitz egiten, haundia dela. Haundia, urteak, eta badakigu zer nahi dugun, zer nolako zukua eten nahi dugun saioari, eta, bi profesional lagundekin lanean aritzea, zoragarria da. Así que, Imanol, Izaro eta Imanol, eskarrik asko bihotz-bihotzez, Eskarrik asko. Eta Luisma, gainera, zu berriemaile, orain zuzendaria zara, baina berriemaile kalean zu ere erreportari bezala ibilitakoa zara, eta Imanol, zuen etxeko txikiak ere behin baino gehiagotan elkarrizketatuko zituen Donostian, ez da? Bai, hori bil izan da, mikrofona eskuarten hartu eta gainera, gure txikiak bai, baina bere txikia ere oso urruti ez du ibili, gogoan behintzat eta Espainetan ere, bai, Bai. Gaur Luismak etxean ospakizun eguna du. Luisma, egia da, ez da? Bai, aprobetxatuko, Noski, Luisma, aprobetxatuko, Imanol. Zer esaten nuen nik aurren danborra da bukatzen zanean, erreportari lanetan ibiltzen nintzenean,
zorionak inar. Bueno, aurten 19 urte bete ditu, así que aprobetxatuko eta izu kamara hor dakadala. Noski. Zorionak inar, asko maite zaitugun, beraz, haupa Donosti, haupa inar, eta 19 urte, berezi hau. Zorionak inar, den partez. Asko maite zaitugu, gaur etxeratzen zaren orduaren arabera. Hoxe. Aitatu beti. Komerik bai. Komeriak ere bai. Bai. Bueno. Aizue, esan duzue, asko ibili izan zaretera elkarrekin. Zaro, beti dena ongi joan da? Edo inoiz gertatuko zen anekdotaren bat, akatzen bat? Bueno, bazu badakizu zuzenekoetan gauza asko gertatu direla. Asko. Normalean, telebistaz bestaldean daudenak ikusten eta entzuten ez dituztenak. Nik ez dakit esan beharrak ditugun, ze horiek ere izaten dira. Izaro ez. Anekdota asko izan hoi dira, batzuk atseginak, beste batzuk ez hainbeste, eta aurre egin beharrekoak, baina, bueno, horrelakoa da bizitza, ez? Eta aurre egin behar, eta gertatzen dena, gainditu egin behar. Hala ere, nik esango nuke, ez dakit ondo esana ongo da, baina pantailez bestalde horri uke ditugun kontu horiek eta ez dakit iritsi ote diran, guk uke ditugun itzalgune... Obez, ez ditzea. Nik uste hor, bapateko bertsolariak zuei bazerate eta bapateko-tasunak zuek ongi asko dakizue zer daukan, baino gertatuko zitzaizuen puntua nun gelitu ote zait eta, bueno, beste alternatibak... Gertatuko zitzaizuen ez, etengabe gertatzen dut. Baina kanpokoak askotan ez dira ez gara konturatzen horretaz. Luisma, atzoko irudiak benetan zoragarriak izan ziren, batez ere, zerutik goitik eskaini zenizkibuten irudiak. Gaur ere ala izango da? Bai. Bueno, atzoko saioari begira eta gaur aurretan borrei saioari begira halako apustu handia egin dugu, ETBk halako apustu handia egin du, dronekin irudi zoragarriak erakutsi ditugu, erakutsi genituen atzoko gauen, eta gaur gauen ere halako irudi bereziak. Donostiak duen xarma, edertasuna erakutsiko dugu dronaren bidez, eta, bueno, gonbitea luzatu behar dizuet gure ikusleria guztiari, gaur gauean bandera jatxeran programa izugarria izango delako. Imanol, prese ongo zara, gurekin batera, ikusentzule guztiekin, partekatzea, eta bide batez, erakutsi nahi zuet, hemen egon errepasatzen badaki gustoko duzuela, 2 kilos de tamborrada, alako liburu berezia aurkituet lagun batzuen etxean nago, orain, azken ikutuak ematen, hemen Donostian, eta, bueno, bidezitasun batzuk, danborrada gaua, edo da, San Sebastian gaua, partekatzaz aparte, baditugu beste saio batzuk ere urte guztian zehar, Izarokin alako jantzitiki probak egiten ditugu, gure hartan gelituko dira Izaro, baina une berezi horiek, bereziak geditzen dira Izaro, bihotzean, xarma, edertasuna, eta nik hor, 2 pajaroiekin zaudete, Izaro eta Emanol, kontu zibili, bi bazuekeko lantaldearekin, ez, txantxala, lagun handiak ditu bi bazuekin, horiek ere, Bildurtzen ari gea, Bai, ze torreko zaigu bai. Kamarak mugitzen ari gea hemen dik, guain izako dizuen nik zuei, Guere, Izaro mugitzen hasiko gea. Luis Malaboa, mila eskerre, gurekin izatearen eta sorpresa ematen agutzearen. Bueno, mucho handi bat eta goro Donosti, Eta gero arte, Luisma. Ikusten dugu elkar. Eskerrik asko, gero arte. Agur Izaro, eskerrik asko zuei, agur. Bueno. Baiz, jakilegi izaten ari zen. Bai, eta moztu egin bertzei. Bai, moztu egin bertzei. Bai, orain datorren ez dakit niri gustatzen zaidan ere. Ja ez dakit, ja nire zabantza ditut. Lehen gustatzen zitzea, baina orain... Bai, emaia zuzuk, esantza zuzuk. Gurekin da, Jon Garate, Zirt Zat. Epa! Arratza Leon! Etorri berri. Leon. Ondo zaudete? Bai. Bueno, ni makillakin etorri nez, gaur berezi ingo deulako, zirzar berezi bat ingo deulako, zuek akaso danbora jogarko dezu. Oso ongi. Vale? Prez gaude. Noski, zanape. Xabi, ez zaizula gustatzen atalau esan dutu, nahi itxuzi xamarra iritu zaidori. Gaur ez duzu kuadernorik ekarri eta, bueno, hainbestean. Kontua da, kuadernorik ez dut ekarri. Baina, bueno, jutega zirzarteko lehiaketa egiten da Xabi eta Magdalen artean, ba, bueno, tartea onditzen nahi da. Magdaleneko baina arte gehiago irabazi ditulako, daturik ez dugu emango. Daturik ez dugu emango. Datu bakarra... Esan lasai, Humberdo jokatzea, baina gaur zatu esan behar eta aurrena. Xabi, behiratzen egon naiz eta baldek izun noiz izan zen, irabazi zenun azkeneko eguna.
Pentsa noiz izan zen. Guatzatzea. Hori gustatzen dut, angulak jaten ziren garaietako izango da. Xabi, gazkeneko aldi zirzat tirabaz izun, azaroak 29. Wow. Lasai. Ba hori ez da azaro, hori arazoa. Horretik, lasai. Gaur buelta emateko aukera dekauka. Lehen mengo atrilean jarriko zate Xabi, Izaro eta Itaskun, eta hangoan Imanol eta Maialen. Bueno, Imanol. Iepa, venga. Apa, Xabi, Venga, txartelak hemen. Bueno, Imanol, talde irabazlean zaude, baina ikusiko dugu zer gertatzen. Estoy aldu xamar. Gaur aldatuko da zure patua. Bueno, aldatzen bada, bueno. Egun handia izango bazpatu beharko da, betzaigu aztuko. Lehen da bizi, lehenengo probakin azea horretik beti bezala, Rafagei paso eman berdi hau, Zirzar! Iepa, hortxe. Galdera azkarrekin hasiko geha, zuekin hasiko nahi. Galdera botako dizkizuet banan, ez badekizu erantzuna, Zirzartezan paso egiteko. Bale? Bale. Venga, zuekin noa. Xabi, danborrada batean, danborrak edo upelak, zein izaten dira gehiago? Upelak. Bai. Izaro, Euskaltzaindia komunikatua argitaratu du. Zer argitzen du? San Sebastian eguna edo Donostia eguna esan behar dela? San Sebastian eguna. Bai. Izaskun, Imanolek danborradaz gain inauteriak, errekortariak edota zu artifizialak ere aurkeztu ditu. Egia edo gezurra? Gezurra. Egia. Xabi, aurtengo Azpeiteko danborradan Pantxoa eta Peioren batasuna abestia jo dute lehenengo aldiz. Egia edo gezurra? Egia. Bai. Izaro, zein urtetan hasi ziren Azpeitian San Sebastian eguneko helduen danborrada antolatzen? 1957an edo 1959. Emeretzian. Bai, oso. Eta Izaskun, atxoen zalditeria edo oilarren zalditeria. Bi hauetako zein abesti da benetakoa? Oiarren. Bilak. Epa, bueno. Antzeman da bermotorra naizela eta Donostiako danborradan behin bakarrik izan. Bueno, baina orain jauzi gara konture. Bai, jauzi nahi konture. Baina galdera, zein edo zeintzu. Tramparen. Zein edo zeintzu. Hau horrelakoa da. Bueno, hau zuzentuta daudana eta baiezko bandiat. Ez dakiz asmatu. Oen zuekin noa, bale? Venga, prest. Maialen, nork sortu zuen San Sebastian martxaren doinua? Raimundo Sarriegi. Bai, eta Imanol, letra? Serafin Barojak. Bai, oso ondo. Maialen, zein urtetan hasi ziren Donostian San Sebastian eguna ospatzen? 1587an edo 1687an? Esan dezu ba, 687. 587an. Imanol, Izarok aurkeztu ditu Donostiako aste nagusitako zu artifizialak. Aurten Julian Jantzirekin. Bilbokoak nork? Hortxe, harrapatu nauk. Paso? Zirzar. Zirzar, ba, Ilazki Serranok. Maialen, nola deitzen zaio danborrada bateko zuzendari edo agintariari? Ba, hori... Danbor nagusia. Hori da. Eta, Imanol, polka edo Tatiago, bi abestietako zein konposatu zen lehenago? Tatiago 84an eta polka 85an. Bai! Hori dirutu dira, Ia. Urte bateko aldea zeon eta begira. Hori izan da... Mesiren egitea izan da hori. Paradatzia. Markaio, mesedez jarri nola gertu Ea, gauden. Opa, venga. Txura una gaurko duguna. Ondo zizat. Hoi bigarrengo txanta da, baitika. Rafaga, Zirzar. Vale. Esan deu danborra jo berdezuela eta orain iritsi da momentua. Xabi, zu joko dezu danborra. Vale, orduan inberdena da. Kaskoiek hartu, jantzi, eta hone etorri. Bai, nola? Hemen, danborra norra. Oproba divertigarri. Ani danborra jo behar du. Bai, hor musika jarriko dizue, danborra, txaranga jarriko dizue, eta horrekin bateazuk, poberdezu, danborra. Eta honek buelta gaila gaituko du? Bai, horrekin berdin ematen zaio. Eta zuek, ikote, asmatu berdezue zein den abestia. Vale. Vale? Danborradako kanta bada, Danborradaren kantaren izena edo kantatu daiteke? Kantatu nahi bezu. Azpeitiko danborradakoa edo Donostiko danborradakoa? Edo Zapaiakoa edo... Venga, azingo da izugarria. Jarri musika Xabiri, favorez. Epa! Ja, erantzun genez... Bai? Bai.
kantatzen bai izena ez, baina bai. Ja, Xabi, ja. Bai, nahi joa. Badakigu ez izan. Asmatu duzu edo, Bai. Pin, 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 piribiribin, pin, piribin, pin, piribiribin, pin, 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 Saro? piribiribin. Ez da ziur. Bat esan behar da, hori? Venga, hori. Horren izena nola da? Bueno, tirapu, sartu erantzuna. Herribotea ez dago, hemen? Ez, lehen da izu horiek. Oso ondo! Oso ondo! Oso ondo! Listo? Asmatu dute. Oso ondo! Diana. Diana. Felipe, Oa, ningo du berdina, baina kasko maialen zu jantzi, eta eman duzuk asmatu berdezu. Ze poza! Zi pasatzen zuen, hemen. Zepa! Guretzat da. bai. Vale. Venga. Venga, bagoaz, eh? Manolek ziur asmatzeola. Listo, badaki, Maelen, listo, ya está. Bai. Izena esango dut? Bai. Erretreta. Erretreta. Hori zein da? Erretreta. Tararararan, tararararan. Tarararararan. Barkatu, guys. Irilaren asandet, barkatu. Baina kantatu ez ondo. Oso ondo! Bai, biok asmatu dezu, Oso ondo, Imanol. Izenak ez, Diana eta Irilaren asan, baina doinu asmatu dezu. Beraz, bakoitza puntu bana. Marka, nola geratu da. Tarte berdina geratuko dira. Bost lau. Bai, bost eta lau. Bost eta lau. Oso ondo izate. Eta ere bukatzeko azkeneko proba da. Rafaga, Zirza. Zirza. Iepa. Hemen izaten da komeria. Hemen dago komeria. Hemen dago. Urrezko galdera eta zilarrezko galdera daudelako hemen. Hone balio ditu 3 puntu eta honek 5. Horan hemen ja erabakiko da. Irabazteko eta galtzeko puntuak. Ez baduzu asmatzen, galdu. Ez baduzu asmatzen, kendu. Orduan, eskuak atzan jarri behar dituzu, Ni galdera irakurriko dut, eta gero bat bita 3 esan dakoan, pulsadore eman, eta lehen da bizi piztutzen denak erantzungo du. 3 puntu gatik, Lehenbizi galdera, ez? Bai, 3 puntu gatik. Bai. Eta ez bada asmatzen galdu egiten da. Bai, Vale. orduan zuk ikusi, arriskatu edo ez. Aire saioan, Jose Mari Iriondo Donostiako Labaia Donosti dendara joan zen danboradako arropa bila. 1988an zenbat peseta balio zuen sukaldari baten trajeak osorik. A. 7.690 peseta, B. 11.130 edo C. 15.620. Eurotan nahi badezue, da. Bat bita 3 esan behar. Bai. Baina ondo izaro, hori jarrera. Hoi da jarrera. Eurotan nahi badezue da, 56 euro, 76 euro edo 83 euro. Bai. Eta baina esango deu, bat, bi, argia piztuta da, baina ordaindu. Bat, bi, eta 3. Imanolek eman dio. Google nago asko, eman dio kolpe horret. Bai, arribilita fuerte eman diogu. Kontutan igazibili naiz. Zein da erantzuna? Venga, C. Venga. C. Bai. 15.000 peseta. 80 euro inguru. 80 euro inguru, sukaldere baten trajeak. Mesedez, sartu erantzuna, bideoa sartu. Hau mantzala. Hori hartatzen dizu, 525. 525. Bai. Guztira zenbatean jantzi ninteke? Guztira. 8.000 peseta baino gutxillo, 7.000 egola, 7.000 sortxira. 7.000 sortxira, Nik garestiago uste nuen zala hau. Ez guk presilioak oso onak egiten ditu. Benetan? Ez dezuen asmatu. Benetan, zer garestitu da bizitza? Bizi ikaragarri gara. 1988 urtean, sukaldari baten trajea balio zuen, 7.690. Eurotan? Eurotan, 56 euro. Pentsa. Hoi izan da, zilarrezko galdera. 3 puntu gutxiago zuentzat. Bai, lasai. Eta orain, nola gatuan, bat eta 5 puntu. Baina orain dikan urrezko galderaren txanda da honek 5 puntu balio ditu. Beraz, honekin erabakiko da. Eta galdera oso simplia da, Galdera da, sukalderaren trajeak esan dugu 56 euro, 7.000 peseta. Eta, 88an zenbat balio zuen danbor jole baten trajeak. Ufa. A, 32.000 pesta, B, 51.000 edo C, 62.000. Itxoin, eurotan, 182 euro, 306 euro edo 372 euro. Bat, bi, eta 3.
utzi. Ondo. Helenek eman dio. Baina ez dakigu. Zu, Imanol pasa. Nik ez dut igutu. Bai. Ez que guk egin behar daukagu ez dela jai dugu. Bai. A ber, danbor jole baten trajeak... Baina, ez dauden boraik, baina ez... Mu telebizatu. Bai, impresioa zartuko ditu. Edo ze. Azken asko da. Ez. 50.000, edo 72.000. Erdikoa. Erdikoa. B, 51.000 peseta. Alegia, 306 euro traza bate. Bai. 51.000 peseta esan dute, eta erantzuna zein da sartu mesedez bideoa. Ja. Aurten tanborri joko ez badut ere jantzi egin nahi nuke. Eta hortarako ez dakit probatu nahi nituzke zera batzuk. Txapela, badakit Ainhoa parre egingo du, baina nik handixamara behar dut, Badauko talla guztiak. Hartu. Dena zuentzat. Oso Azkenenko momentuan azteren jokuntzen eta gero nola gato markagailoa, 5 eta 6 zuek irabazi, oso. Eskerrak, remontada egin dugu. Eta falta zaigu ikustea zer irabazi eduzuen. Ze joko guztiek zari bat dukitzen dut eta guk ere bai. Ni Manolegatik asko posten nahi. Xabi, azarako 29tik remontatu ezinik, gaurko ere ez. Bueno, zer irabazi eduzuen? Ba, beira, San Sebastian egunen. Ea, karta bat. Gula bat! Tapatu ondo. Ona, Beti alai! Zuentzat. Oso ona. Hartu. Ala, Zoragatik. Probatuta esan gero. Zorionak, Maialen, zorionak. Bero daude, Zoragarri, txintxin. Tori, Xabi, hau zuretzat. Apa jo garen eskerrik asko. Nik irabazitakoa nahi dut, Maialen. Hau zuretzat. Nik irabazitakoa nahi dut. Oso goxoak egon dira hauek. Estimatzen dut zure borondate ona. Oso goxoak egon dira. Saldu ego. Bueno, horatuko dugu gaur gaueko retransmisioa, Imanol, Donostian, 11 laurden gutxitatik aurrera esan duzu? 11 aterritatik aurrera. 11 aterritatik aurrera, ezta? Bai. Bueno, lehenago hasiko gea, gutxoera bera artesanakoak ameketaritan, gu amekak eta laurden inguruan edo, bai, hasiko gea, bai. Erki. Bueno, ondo pasa, ezta? Ondo pasa. Zertuko gea, bai. Eskerrik asko benizateagatik, Izaro eta Manol. Bai, atxegin handiz, bai. Disfrutatu gaur eguna, eta hemen. Gozatu. Bai, horia. Haupa, izasko. Izasko, no ondo, Eta morra darik horrela bermeokoa, seguro. Bai. Seguro bai, Seguro bai. Horrela jatzea zaudete gaur. Horrela. Seguro bermeon angulak jaten iruztela. Seguro. Bueno, ara, begira. Bueno, Arkumea ez da txarra, Maialen? Angulak ona dira, baina Arkumeare ona da, Ariz Gamboa, arratsalde honezan dala. Arratsalde hon bikote ikusentzule guzti hori Arkumea zein izango da bat txarra, Xabi. Arkumea zoragarria da eta edozein egunetarako balio du, ez da berezia zertan izan behar ere, baina noski San Sebastianak bereziak diren neurrian, Arkume goxo batekin ospatu daitezke modu mundialean. Ezin hobean, Ariz, gainera zuek ere San Sebastianak ondo dituzu ez da lakuntzan? Hori da, lakuntzan ospatzen dira eta bertan, sakanako jendeak erki ospatzen ditu. Atzo mugimendu ederra egon zen eta gaur ere egongo da, Egia esan, ohitura dago eta oso festa estimatuak izaten dira lakuntzarrendako eta ez bakarrik lakuntzarrendako. Eta lakuntzan ere danborra jotzen da? Bada ohitura hori, Aritz? Noski, bai, lakuntzan danborra jotzen da eta 12 egiten da, danbor jotze hori, eta, herriko jendeak parte hartzen du, eta, oso modu berezian bizi da ere. Beraz, hemen badugu, danborra da ere, eta ongi ospatzen da gainera. Ostirala da, eta ikusentzuleen galdera ditugu, baina lehenik eta behin zuruk bidalitako irudiak ikusi beharko ditugu? Bai, egun hauetan elurra zaritu gara eta askotan erakusten dizuet etxaldeko tresnak direla ez direla traktorea ezagutu genuen adibidez. Traktorea ze garrantzitsua den, guretzako autoa ere lanerako ze garrantzitsua den erakusten dituen irudi batzuk ekarri dizkizuet. Gaur ardi batzuk kanpoan zeudenek basora egin dute eta haien bila joan behar izan dut. Eta, hori modu egokian egin ahal izateko eskerrak kotxe berezi bat daukagula, ez? Lau bider lau kotxea daukagu, jende askotan oso modu, ezkorrean hitz egiten du, ez nola abeltzainok, edo lau bider lauekin ibiltzen garen, edo zein lekutan, eta
ba hori beharko ez bagenu bezala, ez? Eta guretzako ezinbestekoak dira, nire kasuan garbi euki gainera bestela enukela eukiko, ze laubider lau bat eukitzea askoz garestiago ateratzen zaigu, baino egia da gaur amortizatu dudala, horrek sortzen dituen gastuak. Eta irudiak ikusten ari gara Aritz, elurra, elur manta ederra dago oraindik, Bai, pilatu du, mendian, goian pilatu du, ze gaur goizaldean ego pixka bate sartu da, horrek beko elurra kentzea ekarri du, urtu eginda, baino goian pilatu da, metrotik gorako elur pilaketak daude, eta horiek ez dira nola nahi joango, orain hotza dator, eta hotzak egonkortu egingo du elurra, beraz, mendiko elurrak iraungo du, eta hala izan dadila, Horren inguruan atzo hitz egin genuen, baina etorkizunerako ere erreportaje batzuk prestatzeko asmoa badut, elurra egin duela baliatuz. Esan bezala ostirala da eta entzun dezagun gure ikusentzuren lehen da biziko galdera. Kaixo Aritz, nire galdera da ea zenbat hartzai txakur dituzun eta ea danak erabiltzen dituzun hartzai lanak egiteko edo. Momentu honetan 4 hartzai txakur ditugu. 5 genituen, baino Flintxek beste bide bat hartu zuen. Azken finean, erabiltzeko beharrezkoak direlako txakurrak, eta, Flintx oso txakur polita eta ederra zen, baino genituen beharretarako, ez zuen erantzuten, horrek ez du esan nahi bizi zoriontsu bat izango ez duenik, baino ez da ardizaintzen ibiliko. Hala ere, 4 txakur ditut, eta 4 txakur horiek funtzio ezinbestekoa dute gure estrabiko eta gure hartzaintzaren lanetan. Batzuk ezagutzen dituzue, gehiagotan agertzen dira, txistu eta sua adibidez, baina hor daude oski eta albi, oski erakutsi genuen, gainera zuzenean nola trebatu genuen, eta hor dabil ardi lanetan, eta denekin ibiltzen gara, egia esan. Ederra gainera, ikuste ditugu, eta beti bezain eder. Badute azeri itxura bat, ez da, badute su kolore bat, baina oso ederra dira. Eta bixi-bixiak dira, mugimendu bixi-bixiak egiten dituzte. Hala da, bai. Euskal hartzai txakurrak dira, gorbeia bariedadekoak, bertako arrazak ditugu bereziki hartzaintzarako egokiak direla. Eta ez bakarrik hartzaintzarako, baizik eta jendearekin egoteko oso orekatuak. Pentsa, hartzai batek behar zuela txakurra lanerako, etxean eukitzeko, konpainia egiteko, zaintzarako, eta txakurra hauek horrela izan dira garatuak. Oso egokiak dira, gizakiaren ondoan egoteko. Goazen bigarren galderarekin, zuretzat Aritz. Beida, nire duda da, batzutan gaztak eukitzen dut ezberdin segun nun eosten deun, eozak izer. Kuestioa da nik beti pentsatu izan dudet, nire zean, tonterin, izango dela ze belarra jaten duen. Faktore bat da, egia da gaztan eragin asko daudela. Faktore batzuk ezagutzen ditugu eta beste batzuk eskapatzen zaizkigu. Pentsadazu zenbat mikroorganismok parte hartzen duten gazta baten fermentazio eta eraldaketan. Baina badakigu janak itzelezko garrantzia duela. Ingurune batean hartalde horrek daukan elikadura horrek zehazten du gazta egiteko momentuan hartuko duen zaporea, tekstura, forma. Kontua da, adibidez, guk garbi daukaguna, adibidez, dala, udaberrian kalera ateratzen hasten direnean, eta ja denbora bat daramateanean, ja hilabetetxo bat egin dutenean, hortik aurrera dagoen belarraren ontze prozesuan, loratze prozesuan, eta gaztak, ezberdinak ateratzen direla. Ez dute esango hobeak edo txarragoak direnik. Baizik eta gaztak garapen bat daukala, elikaduraren aldaketa soilarekin. Baino ez horrekin bakarrik. Azken finean ere, ardi bakoitzak, segun eta noiz erditu duen, bere esne prozesua fase ezberdinetan du. Eta ardi guztiek ez dute egun berberean erditzen. Beraz, esnea sartzen denean, askotan nahastu egiten da. Horrek ekartzen duena da, segun eta esne horrek, esnealdi ze garaian jasotzen den, baita ere, eragina daukala zaporean. Eta gero beste gauza asko, hotzak adibidez, badakigu hotzak ardiak esne gutxiago ematera ekartzen duela, baino grasa eta proteina gehiago ematea proportzioan. Eta horrek ere eragina dauka gaztaren zaporean. Eta inguruko lizunek adibidez, ez bakarrik janak.
baizik eta faktore ambientalak lizunek esporak dituzte, espora horiek gaztaren gainean gelditzen dira, eta hauek eragiten dute baita ere gaztaren zaporean. Beraz, faktorea asko dira, hoietariko bat, bai, elikagaia da. Hortxe erantzun da, eta orain, aste honetako 3. eta azken galdera. Hau Paritz, ona hemen ni zuretzako dudan galdera. Aizu, hartzaiaren bizimodua latza eta gogorra izango baita. Nire ikuspegitik, hala deritzot. Baina zure nortasunarekiko bizipoza eta momentu atseginak ematen dizkizula pentsatu nahi dut. Horrela alda? Bai, ni hartzaia naiz, hartzai izatetik ere zoriontsu naizelako. Egia da lan gogorra dela. Eta bi alor ditu hartzaintzak niretzako. Batetik, gustoko dudan ofizio bada eta betetzen hauen ofizio bada, bizipoza ematen didan ofizio bada, baino nire lana da. Ogibidea da, bertatik soldata bat, bertatik irtenbide ekonomiko bat atera behar dut. Eta bide horretan ere asko sufritu egin behar da, ontatik behar bezala bizitzeko. Beraz, bi hoiekin, txamponaren bi aurpegi hoiekin bizi naiz ni, kasu hontan, hartzai bezala. Nik hautatu dudan ogibide bada eta bizimodu bada, beraz, esango dudana da. Azkenean, balantza horretan, oreka, bizipozera narama da. Aritz, eskerrik asko, ostirala da eta agurtu itzazu gure ikusentzuleak. Datorrela asteburua, gure kasuan adibidez, elurrez inguratutako asteburu zoragarria. Nik behintzat baliatuko dut elurretan ibiltzeko. Aprobetxatu zazu, Haunamendiak elurrez beteta daude. Eta astelenean berriro hemen egongo gara, gutxienez albi etxaldetik sartuko gara bitartean. Eutsi herriari eta badakizue, biba zuek! Orain gaur egun, biba gu asteburuan eta biba zuek!